Kaixo, egunon Mutrikuko pilotalekutik, orantxe berehala izango dugu gaurkoan Xisterako zirkuituko finalerdiak, hementxe gurekin Felix, kaixo egunon Felix. Egunon. Bueno, zeitxura finalerdi politiak ez? Nik usten du baietz, ja neskape maila ona ematen da bize, eta, nik usten du, ia zelako kinira jokatzen duen. Neskak, mutiak ere maila ona, eta gaur utxe egiteko tarterik ez? Ez, ikusten dute, gaur etanak etorriko dira, esaten dena, labana, musturen ipinitxe, eta finala lortzen dauen zekapena. Zuk olako asko jokatu dituzu zure bizitzan, tensile berezi, une berezi izaten dira hauek? Bai, nervio. Baina normalien hasi arte, ezta, nik usten dut aurretik burun gauza gehiago itxen duzuz, final bat jokatzen duzuleko, o semifinal bat, eta orduan, urduri dut eza. Baina azkenean jaben kantxa sartu eskero eta izarri bizkabota eskero, beti soltetan juntza asko zuen goto. Orantxe ikusiko dugu, esan bezala, aurretik tarte txiki bat utziko dugu, Xistera Lagun ikusteko, eta denak Xistera Lagun egiteko, eta berehala hasiko da gaurko lehenengo finalerdia neske jokatuko dutena. Batzuetan bestei laguntzeko ez da gauza handirik egin behar. Oso gutxikin asko eman dezakegu. Egin zaitez Xisteraren lagun, email bat ematearekin nahikoa izango da. Guretzat, zure laguntzak ez dauka preziorik. Informazio gehiagorako www.xistera.eus. Kaixo egunon berriro ere Mutrikuko pilotaleku honetatik. Mutrikuko pilotaleku honetatik orantxe hasiko gara, gaurko neskak hortxe prest daude, ia kantxaratzeko moduan diren, Felix aipatu eguna, finalerdi dotura datoz, eta gaurko datu bitxia nesketan, 3 neska Bartzelonakoak. Hori da, azken helburu hoxea, mundu guztikuko danetaiko pelotariz etortzea eta Xisteran haunditzi, eta hori gure helburue. Señal hona da, kanpotik badagoela jentia jokatzen dagoena, neskak. Hori da, azkenean helburua lehen esan duguna da zabaltzen joatea, askotan sentsazioa da Euskal Herrian dagoela zesta punta, kasu honetan ikusi da Bartzelonan da neska gainera ez dira etorri txantxatara, baizik eta etorri direla serio bizi eta 3 finalean, da beste bire oso gertu sartu ikeratu direla, ez? Ikusitxe azkenengo 3-4 urtien zemat neska hasi diren jokatzen zestaz, lehena zeuken aukeraik jokatzeko, eta hone bentzet, Xisterak proiektuekin bauk aukera jokatzeko, eta nik ustik oso posi dauzela. Aipatuko ditugu beraz, hortxe dira kantxeratzen 3 bikoteak gorriarekin, esan behar da, aipatu behar da, norbaitek ez baldin baki ere, zuzenean sailkatu direla lehenengo eta bai aurrelari atzelari ikonenak finalaren daudela, eta hemen daudela gorri zarituko direnak, kasu honetan hortxe aurkezpena egiten, alde batetikan Maite Ortiz de Mendibil eta Mariona Kañiz, hauek dira bigarren honenak. Eta urdinez arituko direnak Naroa Merino eta Eneritz Lizardi, hauek bat Tolosarran ezan Donostiko klubean jokatzen duen eta Eneritz Lizardi Mutrikukoa, Danova taldekoa, eta beste bia Bartzelonakoa Carla Beltrán eta Raquel Peix, biak Baskone taldekoak, eta lehen ez dugu aipatu, baina Maite Ortiz de Mendibil Gasteiztarra, Zumeian taldea ari dena, baina bestea berriz Mariona Kañiz Bartzelonakoa. Sailkapenari begirat da referentzia hartzen baldin badugu nola joan den, gorria izango leheteke favorito, baina gaur den aldatzen da, ez? Semifinal bat da, eta esatzut horre faktura pasatzen da azkeni, zenbat zelako nerbixukin etortzarin, lasai etortzen bazara, baina zuk esan duzun bezala, nik ikusi dut Gasteiztarra aurrelarizek, horrek nik bizten dut, beste maila baten dagoela, nik zar ikusi dut eta kolpia dauka, eta gero rematetan gozazoien ondo rematetan dago veloziadekin, nik uste momentos favorito bat aizeleikela, baina jokatu inbida. Baina gero ikusi berra oso gazte direla, neska hauek, kendutak justu Marionak, 32 urte oso karrez baldin banago, gaurko finalera ikusi dago veteranena da, eta hor atzean olako veterano izatea ere horrelako egun batean garrantzitsua da. Osea, berak Maitek 15 urte beste bizitu. Hori da. Azkenean veteranisi beti balizio dago, baina gero maila bezkera gutxi bida, veteranisi ez da igual pelotan hainbeste urtien jokatu zu igual ez izango zu, eta igual ez 11 urtaz da guzu eta 12 urte eta esperientzia guzu, baina honen neskak ez da zenbaten nahiako urti epai, baina zenbaten nahiako esperientzia duken. Eta nik azkenean, hobetuen jokatzen dagoena, arretxiek irasiko dago. Hasi da, atera du Maite Ortiz de Mendibilek sakea, hor ondo eraman du. Eneritz Lizardik, honek atzera, botea gainetik, ez da iritsi Mariona, beraz lehen tanto urdin.
Bai, bueno, hor aukero ukide bai sartzeko pelota hori, baina ez dakit, atzelarizia itzitza, bizkate sorpresan atzelarizia ez da prest, da hemen presto midea daneta, ez da. Bai, hemen deskuide txikia nahiko da tanto ekaltzeko. Bai, eta gero izketan mida, barruan zurian iria, hau bestian ikusten dut bizkate horre izketan emidala. Barruan oso garrantzitsu izaten da, ze pelota hor tanto batzuk galtzen dira tontamente hori gaitxik. Bueno, bigarren tanto egin du Naroa Merinok, saketik, sake luzea egin du, gainetean bote egin da, pase egin du. Atzelaria, hortxe Marina oraingoan bai, oraingoan harrapatu du. Honek atzera, bote egin, eskatu dio rondo Eneritzek. Honek berriro ere atzera, eta gora. Honak ies egin dio, asmo atzera, baina orain altu xamar, asko arrotu du pilota hor. Bai, nezien dago altura eman, da gero atzelarizia jaikixitxe madu ganetik pasau, eta larri altzadu, da txapa. Bueno, hortxe beraz, bi dituzte urdinek, bat gorriek, oraindik krisia batez, ez dut gaina pelotari jo, saket egin dutelako, horreko tantoa. Ja. Hortxe doa Ortiz de Mendibil, honek laburrako atera du, eta faltako lezonago. Bai, falta. Falta egin du, beraz, hori da pena, ez tanto horra galtzea. Hori haitxe dinotzut, urduri, torri da pixkat, denengo pelota sartzeko moduan euki dau, ez dau sartu, biharrena sake falta, hori da, ez da, bueno, nik usten dut, aurrera junala bat tantuak, nik usten jungo die mejoretan, ez da. Bueno, falta egin du baita ere, oraingoan Karla Beltranek, beraz, urdinak hirurekin, 3 bat, eta tantorik dana batekin beste biak, 25 dakiniela, eta luzea da, beraz, oraindikan, tanto egiteko aukera handia dute oraindikan, ez da, eta partida luzea, joko luzea oraindik. Da, bueno, berriro sakea luze eta gainetikan, ez? Pasatu dio, ja, bigarrena badakin dutena. Bai, hori gaitxik, bizkat zentralen bida pelota hori oso bizitxe da, eta atzelarizek aurrelarizik zamitzago, berak konturetu bida, atzera pantau bida hola, sake restetako. Bortzen Naroa Merinok sakera, sake arroa baita ere, eta tanto gainetik. Oso antzeko dira, saketik tanto asko eta dana antzekoa. Bai, ez di konturetzen atzera batik pantau bidea. Hori izan berez, hor pixka atzerako behar da. Karo, da hori euren hartin esketan emide hor. Pantau atzera batik, da lasai. Bado abire Naroa Merino. Atzetik aurra torri. Oraingoan bai, Marionak harrapatu du, kindarrez atzera, sartu da Naroa Merinok, hor moztu nahi zuen da bera. Hor moztu nahi zuen hor, txapa gaina, baina bera egin dio. Intentzio hon auki da, baina ez da ondo urten. Bueno, bortxe beraz, markagailare begiratzen badiogu, 5 ikusten ditugu urdinak, 2 gorriek, eta batekin daude krisek. Beraz, sakera dator orain, Maite Ortiz de Mendibil, Gasteiztarra, Zumailako taldean ari den neska. Bigarren aurrelarik onak gogoratu finalean direla jadanik Maialen Aldazabal eta Naia Kalbo, beraz gaurko irabazleek haien kontra jokatu beharko da datorren larun batean Markina Xemeien. Sake egin du Ortiz de Mendibilek, harrapatuko du orain bai Rakelek. Horre motutzi dio, ondo sartu da orain Maite Ortiz de Mendibil atzera honek, harrapatu du orain Rakelek, honek horra aurrean motzakoa, ondo berriro Maitek. Atzera, oraingo tantorik pelotatu dena da azkenan utxatzelari. Tanto luzen oraingo. Bai, bueno, jungo di estartzen, ez da. Ota bosta tantora, duguz aukera, gutz batzu ditxeko, bizka zentretako, eta, bueno, hemen gaina sarri oteza barruen, ez da, sortzi pareja dago zenien galtzen duzu tanto bat, eta beste 7 pasau bidau sartu orduko, baina hemen tanto bat galtzen duzu ni, horrengo tanto galtzen nahi, barrun zauz oztabe, eta ez da guztu aukeraik otzitzeko, ez da. Hau da, gaina, esan ez duke momenturik klabe hau da, ez? Momenturik klabea, hau da ez? Aserako, ez? Nerbioko horregoten dira. Bai, normalien bai. Epa. Hortxe, rebotea eramana izan du, ez du asmatu Eneritz Elizardik, eta gorriek laguarren egin dute, jarri dira tanto batera, 5 daude urdinak, 5 daude Naroa Merino eta Eneritz Elizardi, eta 4 jarri dira orain, Maite Ortiz de Mendibil eta Mariona Cañiz. Horator Ortiz de Mendibil, sakea lagurra eta bigarren falta. Bai, niko, ezke frontizan pizkat altura momiako, eta niko behien joten dabil, eta hori etxi falta itzen dugu. Aurreko bi sake ondo eta dau, altura eman, eta ondo, baina azkenengo horrek motzak indaguna, izen da, bezamarri frontizan jodaulako. Sake arroa egin du orain Karla Beltranek. Hortxe doa, hortxe zipan berriro pelota hartzera, ies egin dio, zestan sartzera, baina ies egin ez du asmatu. Pelota eskuan sartzen, zestan sartzen ez du asmatu Felix, eta azkenan ies egin dio, tantoa urdinentzako. Urdinak, bai. Bueno, momentoz, ikusten da, urdinepe potente dauzela, ez gorrixio begarrik. Hortxe doa Marionak, pelota sartu da Merino, atzera honek, ez du horren ezer jakin nahi
Maiterekin, altu eta antzeko zentanta baita ere ez, gainetik pasa dio. Aurrera junda, pixkat, aurrera aidera juteko asmukin, baina azkenien jaikisiako aurrin, da boteko horri pantada ez da ikutu, da, alegindu da rebotien edute, baina ez da... Hortxe, banara, Merino, zazpi ituzte ja urdinek, hortxe, Raquel Peix. Eraman du, motz edo zaio sartu dala iritsi da, bi pareta, eta oso batzean zeuden hor Kataluniara oso batzean, eta ederki ikusi du hori naro bat. Gero esperientzia, ez da, areke baki zeren bidauen da honek, igual ez dugu jokatzen on, baina igual Katalunia ez dugu horren beste jokatzen, da bizkat esperientzia faltako, ez da. Hortxe naro Merino sake arroa luze, orain bai, Mariona Kainez sartu da, atzera honek, naro Merino sartuko dautzi dio, Enel Lizardik, atzera berriro honek ere, pelota arrotuz, iritsiko da Mariano, sartu da Marionak pelota, hone berriro ere atzera. Hortxe sartu da izan du Arakaso, utzi bertzioan ez da atzelariari. Tartera zoien, pelota hori, tartera zoien, atzelari zimkatzen onda, eta bestia aurretik atzera uzitorri da, eta laha batzan justo jaikizingoan erdingurun da ganetik pasako egon. Hortxe beraz, tanto bagiago horriek, hortizen mutil atera du, sake luzea, tanto. Sake hona atera du orain. Hona atera du, eta ja direk erturatzen, 6 eta 8 korrez balde manago. 8 dituzte, urdineko da, 8 urdinek. Eta 6 gorriek hortxe, Maite Ortiz de Mendibil. Sakera, sake arroa, bote egingo du, ondo jarrita dago, Enel Lizardi. Honek pelota, indarrez, arrotuz. Pelota atzera, Mariona Kainez, ondo jarrita bere, honek ere karri. Nara Merino, inua egin utzi atzera, Eneritzen za, Enel Lizardi. Pelota arrotuz, atzera. Hortxe, ondor Marionak ekarri. Zabalera, ondo iritsi da Naro Merino, konek atzera baita ere. Iritsi da, Mariona iritsi da, eta gora, Felix Orbena izan da ez. Ondo junda pelotiana, bote korrido, eta sartu indau. Gero, pelota zeman ondo gatuko, ez da barruan da, hori gaitxikoako gora. Pelota gora joan zaio, beraz markagailuan hortxe ditugu lehen postu horretan indarra hartzen. Badirudi, gaurko borroka, gorri eta urdin izango da. Hori ikusten da, ez da. Momentuz grisiak atzeratu dira. Eta orain pelota Enel Lizardik, honek arrotuz, atzera, ondo iritsi da Raquel Peixek. Betik eta bera. Raquel Peixek bera. Eta momentu honetan hortxe markagaia begiratuta. Merino eta Lizardik 10 dituzte, Ortiz de Mendibilek eta Marionak 6. Birekin daude Carla eta Raquel. Beraz, 25 da, baina ja urdinek 10. Eta hor, eta grisiak bi, hor alde handia da. Azkenin euren tartien zein egitzen dauen tantuk, aixo hona, ez da, hone gorri zeitxe badu, aurrera jongo dira, ze ikusten da, Katalana pareja flojuena ematen dagoela, momentoz. Hortxe, pelotara Enel Lizardik harrapatu du. Pelota arrotuz atzera, botea ondo jarrita Mariona, harrapatu du pelota sartuz, ez da honek ere pelota arrotuz atzera. Enelitzen zat, ondo jarrita mutriko harra, eta ies egin dio, barzertu zaila pelota, eta ies egin dio, horrezin izan du hor zestan sartu. Eta hortxe da borroka, urdin da garri. Claro, ontzik etxin dauen tantu, ikusten dana beltz dauzenak zera flojuna izin edan, honet tantu, izaten lantxe, urdin iruazten motzau, honet tantu itxen motzau, ostabe sortzi, tanto biregatzen da, eta ostabe barrido urdinekin kontra jokatuko dau, eta horrik zengo burrukia nik ustean, euren arti nengo dala burrukia. Pelota aldatu du orain Ortiz de Mendibilek, hor olakotan aldatzen da motelxio? Ez dakit, nik ez... Ni pentsatzen eban, bizizio, niko bizio da bestia, baina ez da ipan, nik bera gustorua, motelagoa zibliko da, eta bera sartuko da gizia jokun, ze bizizio dago nien, kendu itzetzu ezuri, pasau itzen dauta. Motela da nien zau sartzea jokun, ze zuri izin pasau. Hortxe da Maite Ortiz de Mendibil, pelota arroa, iritsiko da Raquel Peix, honek atzera, bote egin, Mariona garrapatu du, honek atzatuz pelota, sartu da hor Carla katzera, pelota arrotu, tanto hortxe beraz, hirugarren tanto egin dute Bartzelonako, oraingoan ondo, oraingoan Baskoniako ondo. Ondo, aurrera jun, topa pelota, da, albotik pasau jutza, eta ondo. Badator sakera orain, Carla Beltran, pelota arrotuz, motko ditzegio, sartu da, eta dejade egina izan dio txapa gainean Merino, baino, behera.
Ez du idea ona, baina ez du ondo kalkulatu. Bai, hori da, lehen bedoneko ez da, Berak egin. txapagainia bota bidala, buena beti. Hor izan tante alde edo kontra, daren kontra jontzio, eta ja, lau tantora jarri dira Baskoniako bikoteak eta bostera ere bai, orain sartu nahi izan du hor pelota sake horretara, kendu nahi izan dio atzelariari Ortiz Mendibilek, pelota egiz egin dio, eta ja, gerturatzen, ja, bostera, eta 10, 7 eta 5, hortxe, betire aurretikan, Merino eta Lizardik. Hiru tanto jarraian. Hori da, atera du orain, Karlak, Lizardik, honek atzera, arrotuta pelota, ondo sartu da orain Raquel Peix, Nara Merino, atzera, orain ez du arriskorik hartu, pelota zabalduz, ondo hortxe, hankageldian, Garra Betranek, aurrean Merino, aukera dauka egiteko biparetanto. Hor, oso atzean bigere Kataluniarrak orain, ez? Bai. Bueno, baina peloteo geixan da. Lehen ez pelotazo bako txien utzitzen izin dago Katalanak. Edo ikusten da, sartu egin dio, postasun, irutanto jarraien egin dago. Eta orduen, hori morala moten duz, jokatzeko. Bueno, momentu honetan sailkapenari begiratuta berriro ere, urdinak aurretik jarraitzen dute 11 dituzte, Merinok eta Lizardi sakerana, Merinok, pelota arrotuz atzera, ondo dago Mariona, hortxe Marionak atzera, sartuko da Merinok ere ez du aurrean nahi, hor Ortiz Mendibilek Blastonek oso atzera rebotera, tanto. Ondo biletu du rebotea. Bai, gero berak ibuko du pelota horretan aurrera joan atzeruzu hasi da horre pelotei jan mieko, huekue, zera futbolistak portero gitzen da modun aurrera zurten, hueku ez izteko eta bardina. Ez du asmatu hor, gainetik eta tanto, orain bi segidan, eta orain berriro zuloa, 12 sartu dira ja, 12rekin jarri dira urdinak, 13 hori da 13, orantxe 13 garrena, hortxe Naroa Merinok eta Enel Lizardik, 7 juste Ortiz de Mendibil eta Marionak, 5 Rakelek eta Karlak eta Rakelek sakea Merinok, luze berriro ere, hortxe Marionape, hortxe Marionak, atzera, sartu da, bikainari da gaur ez da, Merinok horre egin ditu txipare bat, baina hortxe Mariona, orain bai errepotetik, ekarri du, oso ondo. Enel Lizardi, honek zabaletik, bazterera, ezkerrer majo eta ondo hartu du Marionak, Marionak atzera, pelota niritzen za, baztertu zaia, baina ondo ekarri du Mutrikuarrak, honek pelota arrotuz, sartu du eta egiz egin di hor, izan du Marionak Añizek, baina hor ezin izan du pelota sartu. Bai, urdinek oso zentraute, pareja gogorra itxin daue, utz gitxi, atxeke kortada bi botatxunek toldo azpire, baina oso ondo, pareja gogorra. Atera dua, Merinok sakea, Rakelek, honek aurrean gelditu zaio, sartuko da, hor azkenean ez da iritsi Merino, bai Lizardi, betikan, arrapatu ondo Karlak, honek atzera, pilota arrotu zabalera, Enel Lizardi, honek atzera, Kinu egin du, azkena atzelari hartu du, Rakelek aurrelari Kinu jarren, pelota moz geldituko da, sartuko da, Nara Merino aukera du, ez atzera jokatzera baki du, pelota atzera torre botera doa, tanto. Ondo bere Naroak, aukera zeuka baitera horren bukatzeko eta atzean erabaki du. Bai, bueno, ez da tanak hartu aurrin da remata bidanik, piskat aldatu mi da, joku be, eta ondo. Hortxe beraz, badator, Nara Merino sakera. Pelota atzera, harrapatu hor Marionak. Pelota horren utzi du, Nara Merino. Merino katzera. Ez du aurre jokatu nahi, rebotera iaia, hortxe ondo jarrita Marionak. Ondo egarri du, ondo bildu du pilota hori. Antxe Merinok, honek ere atzera, zabalera, pelota zaila da hori, eta tanto. Ondo. Pelota zaila zen, eta zuloa handia bai Felix, 10 iritsi dira, 7 gorriak, 5 grisiak, alde handia ja. Bai, maia oso ona emoten da bize urdinek, hasieratik ondo hasi dira, eta ikusten da pareja oso gogorra itxin dagoela. Hortxe, atera du sakea, Merinok, Rakelek atzera, harrapatu du hortxe ezkerboren ondoan. Lizardik, orain Karlak, honek ere atzera. Pelota, Enel Lizardik, hortxe Lizardik. Atzera pilota. Eta azkenean ez du, ies egin dio pelota horrek Karlari, eta ja, gerozta zulo hondi bai, ies egiten ari dira, eta ja 25 gerturatzen, 15 pasata, 16 ere bai, eta... Ja, mazazpi. Bai, eta ja, oso gertu. Sortzetan tokatzen dira, honen ikusiko dugu, ja. Eta beste gozo urruti oraindik. Bai, 10 tanto alde.
Hortxe ba, Nara Merinok atzera. Ondo harrapatu orain Marionak. Bolada bukatu nahi dute. Urdinen boladakin, Enel Lizardik. Pelota arrotuz atzera. Ez dira iritsi, ez dira adostarri, eta tanto, 18garrena. Eta asko ja alde handia. Eta ja, Felix, ja, holako batean, holak aldearekin, horre ja pozorrekin ja, bakarrik aurrera jaten zera. Bai, espadi oso nerviosa, ikusten dago nien urbiltzen dagoela eta bostantora, eta espadi partetan oso nervioso, nik usten dut, eurek irasiko dagoela. Hortxe, atzera. Oso serio jokatzen da, ez da utzkitsitzen dago. Hortxe da estanto banara Merinok, eta emeretzi, ja, alde handia da. Ze balada handia dara mate tantoa batuz, Felix, eta horrekin moral handi ematen du. Bai, da kusi duzun, lehen txapa aspire botatxu bi, baina oingun txapa ganien da tanto. Hori da. Nara Merinok, horren txiria gok galtxera, baina ez da gora iritsi. Ona izan da, hortxe Marionak, pilota atzera. Nara Merinok bikain, Tolosarra, pilota atzera. Hortxe Mariona, honek ere atzera. Pelota orain, Enel Lizardik, harrapatu du, ondo, ortenon aurka, seguru baita ere mutriko harra Felix, atzelaria, Enel Lizardik, oso seguru, bizi da bizi, urdinek, utzkitsi oso gitxin dago, Eta, bai, hogei garra zemeno Felix, eta hori utz-gutxi izan duzu, eta gero gainera, orain jak uste duzu ze alde, eta beraiek Morales gora, eta beste bera. Bera, hori da. Eta horrelako eta orain saketikan gora. Aspaldian ez du tantori galdu Urdinek, eta orain galdu du, Nara Merinok gora bota du, lehen ere gertu izan du. Bai, hori gaitzi, eta bigarrena ja... Ja, joan zaio. Igual inderra gaztak jungo dira, da gero ja ezin ekarri pelota hori. Hori, gora joan da, eta hortxe 8 egin dute... Zazpesek barkatu 6 egin dute Grisek, Carla Beltranek eta Raquel Peixek. Eta... Oztakit orain pelotakin bazuten zerbait. Zer galdetzen nahi, ze pelotan bai, erabakitziko motela bo bizitza hau. Hortxe, sakera badua, Carla Beltran. Bartzelonakoa, hortxe pelota atzera, Marionak aukera ondo harrapatu du, atzera. Hoi, bai. Pelota arro, ondo hankageldian Carla Beltranek. Atzera honek, ara aukera du orain, baita Urdin Mendibilek, honek atzera, eta tanto. Oso gutxi ikusi dugar Ortizen Mendibil, oso gutxi. Ez da aukerek izan. Ez da aukerek. Urdinek ondo zerak Lizardi gaina kendu izutza pelota bera, bitxartera botatzen dago, beti bera alegintzen da berak, berai peloti ez zela sartu berak, ze ez dut minondu zitzen dago, eta estrategia hori ikusten da, eran frutuk emoten dauzela. Hortxe, pelota atera du, aukera du orain, Nara Merino bipareta, tanto ze ondo bukatu duen, Nara Merino ze ondo bukatu duen. Eta 21 tantoa egin dute Urdinek, 21 eta ia baita daudela, esan dezake, Felix, Urdinek zira bazteko, deskalaura hundio pasar. Ba, hori etxik. Ja, 21ekin, alde handi atera du, Nara Merinok sakea, orain eramango du Raquel Peixek, atzera Raquelek, zabalera, ondo sartu da orain Merino aukera du, eta moztu du, tanto. Eta moztu ondo, esker horma, hori, dificultada hori ez da katxarri etorri eta hemen, esker horma joten da horien, beti ogitxia urtetzen dago, gehitxua urtetzen dago, eta dificultada horretzen da. Hortxe beraz, sakera Nara Merino, atera du sakea, sake luzea, Marionak, atzera, moztu berre Nara Merino, orain harrapatu du. Bai, katxarri, ikusi duzu, ze alde hoten dan, esker horma jo, ero kantxar dire, sartu leke. Beti errezago, eta ale tanto. 23garrena, bukaeratik bira jarri dira, Felix, ja, hemen. Ba, eta Lizardi, seguru, Zu batera faiatu zu txiki? Oso gitxi, usteit, bat maten dauen, esker horman arrimauta torri dena. Hoxe izango zen. Bai. Atera du ba, Nara Merino sakea, arro berriro ere, harrapatu orain bai, Carla Beltranek, honek atzera. Orain ondo Enel Lizardik, bote egin, etanto, gainetik pasatu dio aurkariari, eta hogeita azkeneko sake egingo dut orain. Azkeneko sakea egingo dute. Azkeneko sakea, Nara Merinok, hortxe ba. Azkeneko sakea. Merino Lizardi sartuko dira. Finalean, lehentxeo Gerisek bukatuko dute, alde handia dago. Pelota atzera, harrapatu horrein Ortizen Mendibilek, honek atzeratu pelota, botegin, ez dio bote egiten utzi, ondo sartu da horren eritz. Orain Maitek harrapatu diez egin da bukatu da. Bukatu da. Nesken finalerdia bukatu da. Eta hementxe Felix azkenean,
esperotako ez? Bai, Ikusten, joan den bezala. bai, hasieran emote ben gorrixek favorito bezala gadola pizkat goitxik zera, baina azkenien urdinek demostratu daue askoz be pareja hobi eitzen daula, bai aurrelarisek eta bai atzelarisek oso gitxik aldu, gero eta asko sartu, rematiak ondo, gani usten dut kompleto, kriston kinela jogatu daula. Bueno, ba, orantxe, itzuliko gara elkarrezketa egitera, bi irabazleekin. Orantxe, izango gara, bi irabazleak Leicester batean eterko zaizkigu, hortxe ari dira argazkiak ateratzen, eta hementxe, parrez-parrez badatoz biak, parrez-parrez badatoz biak, bai Merino eta baita ere, bai esan bezala, hementxe dira bi neskak, hementxe datoz biak gustora, bai Naroa Merino, Naroa Merino eta esan bezala Enel Lizardi, bueno, Eneritz, Naroa zorionak. Gero asko. Bueno, uste baina horreza joan da dena? Bai, nik uste bestiak ez duela euran nibele eman, eta gu oso ondo jolastu dugu orduan, Bueno, Aroa, hasieratik zule egin duzu eta horrek, pentsatzen dut, lasaitasun handia eman dizuela, ez? Bai, hasieran oso urduri geuden, da irabazten hastea lasaitasuna emateko azkenen. Bueno, aurrean hor bi huts egin dituzu, bi ihes egin dizue, gainentzean dominatu duzu dena? Bai, hasieran pixka juntzain, baina bueno, aurrera aiten ikasi deu, eta egin deu, da azkenen irabaztea lortu deu. Bueno, Aritz, zu berriz atzean, utzi egin gabe, danak ondo? Bai, nik uste gu hasi ganez irabazten, ja urduritasun dena juntzakola eta bestiek geixo efektau dixuela galtzen jutian presio hori, eta orduan gu laseixo jolastu dugula baino, eta hor abantaia bat auki dugula. Bueno, finala izango duzu datorren larun batean, nola ikusten dituzuen aurkariak Aldazabal eta Kalgo? Nik uste kompetidua jungo dela, ze brak ere ez du bate faiatzen, orduan politxai jungo dago, esperemos. Nola ikusten duzuen Aroa? Nik uste baiek deonak diala, baina laso hain bezala jolastu bali madeu aldiaula irabazi lasai. Bueno hementxe gaurko bi irabazleak zorien nola ez datorren larun bateko finala handian izango dira, eta guk orain tarte txiki bat utzi eta pelotariak berotzen direnen bitartean, bere alagarazuekin bitartean Xistera Laguneko hortxe esan bezala egin beharreko zerbait Xistera Lagun, eta gogoan izan ondorengo bideoan ere Xistera Laguntzeko aukera izango duzuela. Too many days in the darkness without a glimpse of the light. Etorkizuna gaztetxo hau dira. Xisteran apustu garrantzitsuenetako bat gaztetxoa dira. Oraina badaukagu zirkuitoarekin, badaukagu gidaliburua, hainbat proiektu ditugu eskuartean, baina etorkizuna gaztetxoa dira. Eta gaztetxoak zaindu behar ditugu bai. Every part of you wants to surrender, but darling, you were meant to survive. Les abre camino para conocerse, seguramente dentro de unos años igual competirán entre ellos, entonces yo creo que es buena experiencia para que se conozcan y para que vayan entrando un poco en el mundo de la cesta a punta. Kristona izan da, kriston giroa egon da,
oso polita izan da Euskal Herri osoko aurrak biltzea, eta kirol batek nola biltzen eta lotzen ditun horren beste lekutako jendea, eta gurasoi nola induten lana eta dana, kriston polita izan da. Sí, y además si queremos que jueguen a esto hay que hacer cosas pues como este campus para que conozcan más niños, para que se diviertan, para que se enganchen y para que quieran hacer este deporte, que es lo que al final es lo que se trata. Ikusten dutena nire semiaz, gero lagun ezberdin asko zitzen dabe, herri diferentetako asko eta gauza asko konpartitun dabe. Aparte, euran afizinoi dala zesti, ipentzaten dut euran arteko koezinoi politxexatzen dala. Inongo dudai gabe, balorazioa oso positiboa da. Ume pilo bat eduki ditugu kampusian, prestatutako ekintza guztiak aurrera eraman dira eta denak oso egoki, bai entrenamentuak, bai goikoren bisita, bai hemen Tolosako Beotibarren egindako jaialdia, beraz balorazioa oso positiboa. Le week-end s'est bien passé, on a bien joué et je me suis fait des nouveaux amis. Pues ha sido para mí una experiencia muy bonita y yo la quiero repetir. Goikoetxean bizitziko dutxez izan, ondo gozan da gero kaskuk eta zen. Sisteraren oinarria elkarlana da. Hala hasi ginen, elkarlanetik eta elkarlanean jarraitzen dugu. Eta hola jarraitzen baldin badugu, proiektuak badu etorkizuna bai. Batzuetan bestei laguntzeko ez da gauza handirik egin behar. Oso gutxikin asko eman dezakegu. Egin zaitez Sisteraren lagun, email bat ematearekin nahikoa izango da. Guretzat, zure laguntzak ez dauka preziorik. Informazio gehiagorako www.sistera.eus. Bueno, hemen txegaude berriro ere Mutrikuko pilotalekuan. Igoetz, pilotaleko eder honetan, pilotariek hortxe berotzen azkeneko ikutu horiek ematen hasteko prest, eta esteko esan bezala, eta hortxe ikusiko dugu lain bigarren finalerdia, eta bigarren finalerdia honetan Tomas Urruti eta Kepa Garat izango dira alde batetik, Unai Bidal eta Gorka Mugartegi izango dira bestetik, Alain Garzia eta Julen Goitiandia bestetikan. Hortxe esan bezala, pilotariak ere hasteko prest, Leicester izango dira, epaia ere hortxe dugu. Eta aurkik berala kantxaratuko dira, hemen esan bezala. Bigarren finalerdi honetan, lehenengoa gogoratuko dugu, dida batean nola joan den oso azkar joan baita dena. Eta irabazlea gogoratu izan direla, Naroa Merino eta Neli Lizardi, 25 tanto egin dituzte, 8 egin dituzte Maite Ortiza Mendibilek eta Mariona Kañizek. Eta 6an geratu dira Carla Beltran eta Raquel Peix. Horrek zer esan nahi du datorren larun bateko finala handian izango direla, alde batetikan gaurko irabazleak Naroa Merino eta Eneritz Lizardi, eta bestetikan jadanik zuzenean sailkatu da zegoen bikotea Maialen Aldazabal eta Naia Kalo. Beraz, lehen bikotea finala erabakita, eta kantxaratzen orantxe txalon artean kantxaratzen ari direnak, hortxe dira gaurko bigarren finalerdia jokatuko dutenak. Eta alde batetik esan bezala, gorriz arituko da Tomas Urrutia eta Kepa Garat arituko dira Donibane Garaziko aurrelaria bigarren zati honetan, Sistera zirkuituko mutien bigarren zati honetan nagusi izan den pilotaria, Donibane Garaziko esan bezala, berarekin batera Donen Loitzuneko izango da Kepa Garat.
Eta urdinez zarituko direnak, Unas Bidal eta Gorka Mugartegi, honek Sorozabal ordezkatuko du, Sorozabal Miami bai da jokatzen, bere hor zarituko da. Hau izan baita laugarren atzelarik onena, eta azkenik Grixe zarituko diran pilotariak Alain Garzia, Andoa Indarra, eta berarekin batera arituko da Julen Goitiandia, Felix, ze esan dezakegu, finalerdi honetaz, urrutia izan da bigarren fase honetako, esan ez azken fase honetan nagusi, aurrelarien artean, akaso bera izango diferentzia markatuko dituena, markatu beharko litukena? Nik uste dut Tomas Urrutia oso ondo jogatzen daula, eta pelotari bat oso serio jogatzen dauna eta maila honeku, ezta? Baina, zinek irasiko da, nik hemen bestot nahiko nibelote daula, Nik uste dut, edo zinek irasi dekela, momentu honetan nik uste edo zinek irasi dekela, Lehen bezan du Gorria favorito eta hemen Gorria zen joa favorito, baina azkenian urdinak irasi dabe. Hemen bardile pasableke. Aipatu duguna, Sorozabal zen izateko, jadani berak Miami debuta egina du, Miamiko profesionalekin, beraz, bere lekua Mugartegi gaztea oraindik oso. Akaso hor, logolako finalerdi eragin dezake horrek, jazentasun horrek? Bai, eitzen dago, ikusi dute beste final batzuk, ostotzien digilan da oso ondo, bosgarren geratzeko, maia 15 urtekin, uste daukela, 15 urte daukuzela, 15 urte. 2004 uztailean egin zituen, barkatu hemen egin nintzen beste data bat ikusten, ametxeak Gorka Mugartegik martxoan egin zituen 15 urte. Hori etxia 15 urtekin, semifinal bata, maila honetan jokatzi eta baduka, mutilek oso nivel handize duka, Gorkak partidu asko ikusitzat, on. Egin dute arno tanto, bere egin dute arno tanto. Eta berritxune finala jokatuan, oso urduri pantauzan, pelota normalien galtzeztaguna galduan, da azkeni finala, irazi, baina hori urtikin mejorita jongo da. Final asko jokatzen moda ginen, lasaitasune ja oitzute jongo da. Hori da, duari gabe, eta hortxe beraz lehen tanto urdin izan da benere. Eta orain pelota aldatu dute. Eta sakera Unas Bidal badator. Hortxe pelotaria, berritxuarra, lehenengo sake egingo du, eta orain sartu dira jokoan, sartuko dira Alain Garzia honek, arrolari honek ere, Alain Garziak ere minon digiten du indartsua. Hori epiti punta-punta nibili da. Bai, kusiko dugu, azkenien semifinal baten zan dutuna, hasieran urduri. Garantitxu ez da? Lehenengo tantuek hor, era etortzen badia, lasaitzut ezaz, neskak esan duen modun, ez da, lasaitzen. Hori da. Ikusten duzu bentaja hori eta zera tantu gitzen zauzela eta... Hortxe aukera, Alain Garziak pelotatzera Indarrarekin. Ondo sartu da hor Mugartegi. Honek atzera. Ondo Goitiandia. Honek ere atzera. Sartu da hor Bidale moztu txapa gainean. Tanto ez da iritsi zaila zen oso behetik eman du Indarrarekin zaila. Ondo, moztu da, txapa gainean justu-justuan da jaikidip ez dagoen. Dena bera egin du, iapoterik ez du egin, da Indar handierekin. Bai. Oso zaila. Bueno, bortxe beraz, aurretik hemen urdinak, hemen ere urdinak hasi dira. Bueno. Bi tanto besterik ez, bat orsakera, Unas Bidal. Unas ez da pelotari bat asko rematetan naguna, baina moztu ondo itzen dago. Baina ez da pelotari bat asko rematetan naguna, baina pelota asko sartzen da, eta rebotea, eta bastante veterano da, bera be, Eta hortxe tanto egin dute, esan behar da hemen ere, baita ere atzeralik gaztea dela, Kepa Garatek 2002koa, 17 urte egin berri ditu, bere gaztea oso. Mutila handia hori bai, mutila handia da, Kepa Garat. Bai, da gaina, mejoretan doi, pasan urtetik aurten maila bat gitxua, ikusteko, konfiantza gitxua jokatzen, eta, urtie, pasau ala, nik usten dugu, askoz mejoretan, Tomas Urrutia ere gaztea, 18 urte, egin berri hau bere, eta orain ez da finibili, ez egin pelotak hor. Bai, berandu bili da, Tomas Urrutia pauso bat aurratxuak joan, nahi dirikoa, baina ikusten dut geldik atu dela, ia zep, etxuk ikusten duzu hor, pauso bat emoan aurrera, bote pronto bari gaide sartuko bat, hor erretzago sartzeko, pelota. Beraz, hortxe, Gorriak lehenengo doaz, eta beste biak banarekin, zalderik, 2 eta 1 dituzte denak. Atera du, Alain Garziak orain, Mugartegi, pelota atzera, sartu da Alainek, hortxe Andoa Indarrak, pelota erdibaretik atzera, ondo sartu orain Gorkak, Mugartegik, pelota honek ere atzera, ondo Goitiandia, honek pelota arrotu, sartu orain Unas Bidalek, honek atzera, ez du nahi ezer jakin Alain Garziarekin, Goitiak atzera, sartu da Unas, hortxe Bidal, pelota atzeratu Zabalera, bote egingo dio, eta hor bote egin, sartu da Goitiandia, Goiti sartu da, baina ikutu dio pelotak eta
Bai, horre rebesakin bez zamarrien, da jokun sartzen, unaxe barik horre atzeralixek obada sartzik jokun aurrelarixe bai, aurrelarixe minin gixeleike. Orduan ez da pasetan julen momentoz peloti unaxe eta unaz da jokun sartzen da hori ez da izaten ona. Hortxe bat, pelota atzera orain. Orain sartuko da, utzi dio, arazoak ukarri du azkenean hor Mugartegi, aukera du orain Urrutiak, honek moztu bipareta, ondo moztu du hor, ezker pareta joz, eta hori ere zaila, lehen ipatu guna, behetik, ezker pareta, boterik gabe. Hori da. Ba hortxe beraz partidua, ez dago alderik, oraingoan bai ez dagoela momentuz, bai ez dagoela alderik momentuz, denak pare-parean. Bai, 3-2 Hori da azkenen jende nahi duena ere, nahi duen emozioa eta bukera arte, ez? Bai, hori da. Eta nibela bai ikusi izlapizkat, emozio askotan oleke, baina azkenen nibela... Ezberdina da, huts asko berdintasun izatea edo jokonarekin berdina izatea. Hortxe beraz, jokoan da, tanto hau ere, sartu da Urrutia eta egin egin du, ez da alkarriaren estorbura egin dute horrez. Bueno, justo bitxartera junta, eta arrimauta, ja bain esker horma gutatzen badezu, pelota hori zaila izaten da. Hoi samarrien, arrimauta oso, ondo pinitxe, peloti, hoi zaila izango sartzea. Bueno, sakera bat hor, Alain Garzia, Andoindarrak, pelota, atzera. Hortxe orain, Mugartegi, gaurko, finaletik honetako gazteena da. Alain Garzia, gora, eraman duen posturan zaila zen hori onera eramatea, Felix. Bai, pelota asko urten dau, bera ustez baino gehitxua urten dau, eta goiz samarrian reboti eta hortik ez da kontrolik hemen bai, baina han goixen alegitzeza, betzete frontiza aiegetia, baina ez da erretza kontroletik. Bueno, eta bat hor sakera, Unai Bidal, aurretik dira, lau tanto, beste bibikotea, bi aukera duen Tomas Urrutia bi pareda tanto. Horre Urrutia garrapatzen badu horrek ez du barkatzen. Bai, beste horrek nivel oso hona duke. Errapatatzen jauna da oso. Bai, gero, ez dugu korputza hondik, eta horrek korputze txigizia hau zenin, baina aurrin asmo bidau tanto itxen da hori. Indertzu baza eta mutina hondizia baza, beti alegitzeza indarraz da itxi, arremata hau itxit, baina hone dauen korputzaz, beti aurri eratzen badau, normali arrematak itxitak. Bat hor, Donibane Garaziko aurrelaria, hortxe Tomas Urrutia, esan bezala, 18 urte egin berri ditu. Pelota atzera, Goitiek, hortxe Markinarrek, pelota arrotzuz atzera, ondo harrapatu egin dio. Bazarra kontra egin dio, barruan zegoen pelotara atzera zaio. Ematen sartu imebala, baina jule me ondo, eskomia, hor ezker normali pitzema olako pelotak zarri ingo txutantu. Ba hortxe, emozioa, okorraz baldemanago lau dituzte Urdinek, Bidal eta Mugartegi aurretik, eta hirurekin beste bi bikoteak, sakera Alain Garzia Andoindarrak, pelota arrotuz atzera, Mugartegi arazorik gabe, harrapatu pelota, honek ere atzeratuz pelota, ondo jarrita Goitiak, honek, ondo ekarri du, ondo bildu du gara maita ere Mugartegi, gutxi egin gabe atzera, sartu da atzera etorreta Alain Garzia, gatza indarra du honek, pelota atzera, ondo Mugartegi. Pelota atzera sartu da berriro ere Alain Garzia. Jole, ze pelota sartu du. Oso ondo, eta tanto. Bikain orain, Andoindar, Alain Garzia orain ondo ibili da, pelota atzera fetxiz. Pelota txarra sartu txu hor, ezker horman behiz zamarrien gaina be, hemen erratza hori izaten da, korputzer inguru, baina behien hor ez da, normalin ez da gatzen ondo pelota, eta baina ondo, Beraz hortxe, sakera Alain Garzia. Pelota atzeratuz, sartuko da, Epa Garat, hortxe Donibane Loitzunga lapurtarra. Gora. Eta gora. Eta orain, lehen postuan Urdin egile badira, orain lehenengoz jarriko dira Alain Garzia eta Julen Goitian dira. Feliz, aukera lan hona egiten ari dira. Orain arte, maila honeko partida ikusten ari gara. Bai, nivel ondo. Ja beste maila bat duk honek, biharre maila, hemen honenak, lehenengo maila jokatzeko moduen dauz. Atera du, sake luzea, iaia rebotetikan, karri du Mugartegik pelota atzeratzen ari rebotea eramango du gora. Goiko marra jo du, hortxe miruaitz pare horretan, eta beraz, ja beste bat gehiago, orain... Zeigarretan. Azken ibili dira eta orain 6 jarri dira. Bai, lau tanto jarraien egin dago, Ba hori da. Eta Alain Garzia, ondo, nekera aurrelari handia da, indartsua, badaki tantoa bukatzen. Bat hor Andoindarra. Hortxe. Pelota, hor aukera dorain Tomas Urrutiak, ez du erabaki aurrean bukatzea, atzera bota du errebotea, ekarri Goitian diak. Ondo. Aukerakoa berriro ere
Urrutiak, zer egiten orain, pelota gurutzatu du, pipareta luzeak, orain ekarri, Goitiak honek atzera, pelota txarra da, eta ies egin dio, ez da aurreneko ies egin diona Urrutiari. Ez da, zestu duk oso gogorra, hiru pelota. Hiru galdu ditu, hiru ies egin dira. Bai, jarraian. Eta hortxe orain, bai, tartetxo egiten, zazpirekin jarri dira, agian orain arte aldarik handiena izan da. Ba, eta gero Julenek abiedura eskumiekin gogor joten dago, eta hori, parte bat meritxu berana bada, Ba, atera du, sakea, orain, Mugartegik atzera, seguru Julen Goitian dira, oraingoan, oraintxe tanto arlelengo, tanto galdu denai. Bai, batzen da, ona, bai. Ez estatik sartu du pelota, eta egin egin dio, orze gatu du, hor, Felix gatu zu. Bueno, inoz Julenek oso gogor epitzen du zestua, horrek pizkat amortibua emidezaten da, pelota sartzen da nahi barrura, ez inozu, zestua epitzen mazu gogor, pelota... Boten talde egiten. Bai, orduan, horre, pizkat amortibua emidea, suabe sartu dizu. Hor, betigan mozten saiatu da Urrutia, ondo ekarri dio Bidale, gantzeman egin dio zer egin behartzen orain Bidale pelota atzera. Harrapatu du hor, atzera jetxita, Urrutiak atzera pelota baztertu, sartu, ondo eraman du orain, Mugartegik, pelota orain, Urrutiak, honek gainetik pasa nahi zio, ondo sartu da hor Bidal, harrapatu dio, zortzitikan, Urrutiak atzera, pelota bote egin, ondo hor, amarretikan Mugartegik, honek atzera, pelota ondo bildu du, ez dio isegin orain Urrutiak atzera, pelota gurutzatuz, hortxe 11 erditik ikarri du Mugartegik, 7 erditik Urrutiak, pelota jeitxiz, botea egin dio, ekarri eraman egin du Mugartegi, aukera du, ez dut egingo dio Urrutiak, Garatek pelota atzera, 11an bote egin, rebotea, eta ezin Bidalek, tanto gorra izan da Felix. Gorra, oso gorra. Felixek esan bezala, tanto gorra, eta hortxe selkapena, zazpirekin daude Grisak, 5 eta 4 dituzte, 5ekin urdinak, eta 4ekin gorriak, askorentzat gaurko favorituak, eta hemen ere momentuz, ez daude finalean selkatzeko gorengoz, momentuz. Dana nahi dugu finalean egon, hor ikusten daia peloteo gehitxua, ez da zierako tanto tontu beti itzen dana, bata pasa beti gora, eta hone ja berotute dauz Eurepe, eta zentraute kantxan da ikusiko dugu. Hone pelota aldaketa hain dago, Urrutia, Julen eskumiekin tanto pilo bat egiota, hiru jarraian egotzez, eta pelote beste motel haue, lasai hau ebitzen din. Aurrek sartu nahi du, aurren bukatu nahi du Urrutiak, berak sartu eta... Bat hor sakera bat, hori bane garaziko aurrelaria, hortxe da, sakea luzea ateratu, 10etik, Julen Goitian dira. Honek erdi-erdira, sartu da Kepa Garat, indarrarekin dator, Donilo Itzunego lapurtarra pelota atzera, ondo jarrita, ondo eraman du orain, Goitian dira. Orain Garat berriro ere, honek atzera, mutila handia dau, hendik oso gaztaina handia, Kepa Garat Felix. Bai, mutila. Eta gora, orain Julen, bigarren galtzen ez jarraien. Bai. Seguru ibili da, eta orain, bisegidan galdu ditu. Eta hemen, berriz ere, gauzak berdinean, 6-5 egin da orain gorriak, urdinak ere bai, eta 7ekin. Grisak, baina orain bietako batek 6 izango ditu. Berrituta daude bai Urrutia eta Garat, baita ere Garzia eta Mugartegi, eta orain ikusiko dugu bietako batek 6 tanto egingo delako, da sakera Tomas Urrutia. Bien, Nafarroa bereko aurrelaria, hemen da. Eta atzera, 6an botekin, 10 erditik ikarri du Mugartegi, honek ere atzera, hor dago zain, hor diak Kepa Garat, hortxe lapurtarrak ere atzera, pelota zabalduz, orain ekarri du, 11etik Mugartegi, aide sartu da, 10ean, Garatek, hori pelota gurutzatuz, hor sartuko da orain, Bidalek, honek ere atzera, Felix, ez dut nahi aurrean jolaztu, ez du arriskurin nahi momentuz. Ez, eurek zeutzen di eta bagi aurrien jokatu eskero. Eta orain, Kanpora. Ona zen bestela idea, ona zen, bi pareta oso zaila itzultzeko. Hemen kontrakantxa oso estua da. Ondo botatzen eman zu eselik aiegau. Kontrakantxa ez dago aukeraik aieketako. Eta arrarua bitxantzaztena, Unaixe botatik kostaba, oso gutxi botatzen kostaba Unaixek. Horra, alegin du da, etzai ondo erten. Ez. Aipatzen ari ginen aurren ez zutela nahi, arrisko hartu du eta arrisko gaizki. Eta horrek igual urrengorako ze pentsatzen joango dio. Claro, ni usten dut urrengorako, pizka peloteo gehitxua ingo dau, tanto lortzen dauen. Hortxe beraz, 7, 6 eta 5 momentu honetan, Grisia gaurretik 7ekin, gorriak 6, 5 urdinek eta orantxe, berdinketa
izan zitekeen, baina berriro ere, hor ez du harrapatu pilotari Urrutiak, eta 8. egin dute Alain Garziak eta Julen Goitiandiak. Hortxe beraz, Andoaindarra eta Markina Semengo bikoteak, Andoain Gipuzkoarra eta Bizkaitarra, bator sakera Alain Garzia. Pelota indarrez atzera, hortxe Mugartegia rebotetik karriko du pilota hori, ondo bildu du. Hor zai ez du utxik egin Goitiak, hor sartu da Bidal, honek atzera betik, ez dio harrapatu du hor Alain Garziak, honek atzera pelota arrotuz. Baita ere ondo hor Mugartekik erditikan, pelota atzera. Eta horriek esan dut, hirugarren utxa, ondo zebilean eta... Bai. Hirugarren utxa. Eta gauzak oso parean, 8ekin aurretik jarraituko dute, oraindik aurretik izango dira, bai Garzia eta Goitia, baina beste bi bikoteak ere berdin dut daude 6ekin. Ez da alderi Felix 25 urte daude oraindik. Ez, nik uste dut azken arte, ez da jakingo azken arte zein kirasiko dauen, hau ez du duie. Hortxe den kanpora. Eta orain ez dakiz zer egin nahi izan den hor Unai Bidalek, asartu da bere buruarekin, baina gauza traketxa egin du hor. Bai, oso zerraru egin da, hortik, zabaletik toldura botatzea. Zuzen, oso traketxa egin du. Raru da. Eta 7. tanto egin du bitartean, oraintxe egin dute 7. agorriek, 2. postu horretan. Eta aukera izango dute, berdintzeko Urrutiak eta Garatek atera du. Urrutiak atzera pelota, Goitiak. Ondo bildu du orain. Hortxe, 6 erdikitan harrapatu pilota atzeratuz harrapotera joango da Urrutiak. Hortxe zain, 7 ikarri du Alain Garziak. Pelota Urrutiak, beti pelota moztuz eta tanto. Hori ere zaila zen, oso betik indarra handierekin. Bai, bertan onda, baina, korputza torreko pizkat eta hori etxigutzin da. Berdinketa, sailkapenean, 8ekin daude Urrutia eta Garat, eta baita ere tantu kopuru bera dute. Garziak eta Goitiak, eta bi gutxiagorekin daude, 6ekin alegia, Unai Bidal eta baita ere Mugartek Bidalek azkeneko bitantoetan utxe egin du. Bat, deja da, bi pareta hori zabalak ikuntza eta beste berez, hor trakeskeri xamarra ikusi duna. Eta atera du Urrutiak sakea. Pelota atzera, hortxe 12tik harrapatu du Mugartekik, atzera, honek ere. Pelota zabaldu zarrapotera joango da, hortxe zaidak Urrutia eskatu dio Garatik Urrutiak, eta bera, ez da iritsiko. Eta ez da iritsi. Ez da iritsi pelota hau eta 7 egin dute... Oso estu dui, Bai, Bidalek eta Mugartegi, bida, bi 8ekin eta beste 7ekin, ez dago hemen alderik. Eta alderik. Eta hemen 25 horrendik oso Urruti daude. Bai. Eta haren momentuz, tanto batek gutxi egiten baitu, urruan beste gutxi egiten du, edo egiten du, asmatzen du. Beraz, dena oso parean dago. Eta nik uste jendeare ondo pasatzen ari dela. Oso sarrera bikaina da hemen gaur Muturruko. Biruaitz pilotalekon atera du Bidalek. Ondo 10 Goitiak. Pelota, baztertu nahi zuen, Bidal sartu da hor, 8an, honek beti, eta tanto. Eta orain bai, berdinketa 3 bikoteak korrespondengo bertuko dira, 3 berdintuta, eta pelota zaila hori baztertu dio eta zaila hori bultatzeko. Bai, eta gero Unaixek gogor joten dago, errebesakin gaina be oso gogor joten dago, eta, lehen indagun utzek, ja... Enpaztu ditu, berdintu ditu. Atera du basake Unai Bidalek. Kepa Garat, honek, pelota arrotuz, atzera, eta ies egin dio akaso hor Mugartek pikin bat aurresiagoa zen jarraita hor. Bai, atzerik gaurra jumile pelotian bile, baina betiko ez da pausu bat behan du. Hemen behian sartu bian hor ez da erratza peloti sartzen. Ez geratzen peloti ez sartzen. Piskate korputz inguru, hemen erdi inguru sartu bida, eta nik ez dut piskate berandu bide dela. Pauso hori imauan, hemen sartuko ban da askoz erratza sartzeko. Beratxekin dituzte ja Urrutiak eta Garatek, atera du Barrimane Garazikoak, Goitiak, aukera dute Grisek berdintzeko, hortxe eta berdindu dute. Eta badu ere lagorrena, zestatik ez egin diona Garatik. Urruti ere barkatu. Laugarrena o bosgarrena, ez da, Julenek egin eskumia ez da, bilurre hotza, igual pelota aldatuko dauzta, hortxe beraz, berriro bi bikote, Urrutia, Garat eta Garzia Goitia berdinduta, atera du Alain Garziak, ez dira Urruti ez da ere urdinak ere, hortxe dira dena parean. Hortxe, Mugartegi pelota atzera, 10 erdian harrapatu bazterren kontra Goitiak, honek baztertu baita ere pelota, 10etik ekarri du Mugartegi, honek atzera baita ere, ondo Goitiak. Pelota aurre geratuko da, alare utzi dio Mugartegiri 10 erditik, Markinakoak honek atzera, Alain Garzia jetxita 9-tikan,
Andoindarra pelota baztertu zatzera, ongi hor Mugartegik, honek erdira, harrapatu da Maikan, Goitiak seguru, pelota gutxi galdu ditu, hor txaukera du Bidalek, honek atzera jokatzea beti, gurutzatu, eta tanto. Txepa, barrua, mondau. Bastakit hor... Bai, barrua, eta tanto urdin. Pero? Ez, gris, tanto grisentzat. Ala urdin, ez? Azken urdin, bai, azken urdin. Eta berri ere berdinketa izango da. Berri ere berdinketa. Irura bederatzirekin. Unas Bidal, atera du. Aukera orain Urrutiak, ez du Biparet ez du asmatu. Barankatara joantzea ekarri Bidalek, eta berak egin du tanto, eta berak egin du tanto. Ez du asmatu Urrutiak, eta gero Bidale berak amaitu dio. Pelota gatxa sartu dago, Unaixiek, pelota azti erretzak, ze velozia imotza eta... Hortxe pare harrapatu du. Bai, pare harrapatu du, eta gero moztu indago ondo eta tanto. Hortxe beraz, sakera, Unas Bidal, eta orain urdinak aurretik dira Amarrekin. Azkenare egon dira, aurrenare bai, eta berera aurrenak dira. Goitiak pelota, orain ondo. Ekarri du orain Garziak atzera indarrarekin. Eta rebotera iaia, ondo utzi dio Mugartegi bera, harrapatuko da Alain Garziak eta ies egin dio. Horre, zesta jarri du eta pelotak, jo eta ies egin dio pelotak. Bai, bera pentsatu jaikizia untxia oingo dagoela, eta saltoka sartu dau, da esku neuk idau, Hortxe beraz, orain bi tanto horretik dira, Amaikarekin jarri dira. Mugartegi eta Unas Bidal, sakera. Berritxuarra, atera du sakea, iaia rebotera ondo Kepa Garator, erdi-erditikan. Ondo, atzera. Ondo sartuko da Kepa Garat, ondo Garatek, pelota atzeratu, Zamabitik ondo Mugartegi. Ekarri du Mugartegi, eta orain, rebotera, eta ezin. Bien erdien geratu da pelota. Ondo, herrimauta ondo botada eskumekin. Eta orain, hor egon dira, atzetik egon dira, eta orain hiru horretik jarri dira. 12ekin, eta beste bi bikoteak bederatzirekin. Hori pasten, ez da, ratxak, konfiantza hartu da urdinek, eta kusiko dugu, ja. Atera du Bidalek, Amarte erditik, Goitiak, pelota atzera, sartu du Unas Bidal, Bidalek atzera, ondo ekarri du Goitiak, honek atzera, Amarretik, eta okarrez baldin manago, arneko pelota galdu duna Mugartegi. Bai, hori galtziz da izan, zaila sartzea, hori eskerro man. Kontatu berko dugu, Alain Garzia tanto zela indar handiarekin, baiten ezker, baiten kontra, hori oso zaila zan. Eta, hortxe, gerturatzen berriro lehen postura, Alain Garzia eta Julen Goitian dio bat horrazia, Anto Indarrak, pelota, sakea. Luze, Amaiket erditik karriko du Kepa Garatek, honek atzera, Indarrarekin, Goitiak, Amarretik karri du. Hortxe, errebotera, zaidago Urrutiak ekarri, sartu da Alain Garzia honek atzera. Pelota Indarra mana ez, errebotera, hortxe, seitik ekarri du Urrutiak. Orain aukera du, Jolen Goitian diek eskatu dio, honek pelota atzera. Iaia errebotera, eutxi dio errebotera Joan Gabe Garatek, ekarri honek. Bildu, ekarri hortxe Goitiak. Zortzitika, Bipareta, eta tanto. Tanto bikaina orain egin duna. Oso ondo. Jolen Goitian dira tanto bikaina. Bai, hemen ormabiku ondo botatzen madezu, imposible ikusi duzu, alanda guzti ondo bota dago, oso ondo bota dago. Eta tanto bikaina egin du orain, Jolen Goitian diak, Bipareta horiek, eta markagaile bere ere estutzen da nola hori den estutzen, hemen oraindik ezer erabakitzeko dago. Gorria doaz azkena, aurrenera egon dira, hemen oraindik edozenek irabazi dezake Felix. Edozein da irabazteko aukera, edozeinek. Eta orain, egin dutena, berriz berdinketa oso korresponden markagailuan, 12-arekin, berdin dute partida, 3 tanto segidan egin dituzte Garziak eta Goitian diak, eta momentu honetan, hortxe 12-ekin. Hori pasten, ez da, konfiantza botezu, itxezu hilo tanto, gero galtzezu, bestik igual ingo dau, konfiantza hartzen dau, eta... Hortxe, atera du sakea. Ondo, sake ona. Sake oso ona, ondo eraman du Goitiak. Alain Garzia. Karri du. Urrutiak. Orain, Goitiak pilota atzera. Harrapatu du Urrutiak. Honek atzera, errebotean joko du. Eta ezin Garziak. Hori zaila zen, errebotean berak eta pelota. Pelota hori atzelari sartu bidean, erdi txula junda eta hor pelotok atzelari sartu bideu. Nik uste dute Julenek berak bilur sartuako hormak kontran sartzeko, ero berak pentsau dau asko urtengo bala pelota horrek. Bueno, markagailua berdintzen,
Oso berdindutako gaurko markagailu hau, eta horrendi aukerakin, irubikoteak bator, Tomas Urrutia pilota, atzera, ondo, hortik Mugartegi, Kepa Garat ikutu du, eta tanto izango da urdinentzako pelota ikutu du, eta 13 tantorekin berriro ere lehen postuan jarriko dira. Gaur urdinez ari diren, Bidal eta Mugartegi 13 dituzte, Garziak eta Goitiak 12 eta Urrutiak eta Garatek 10. Oraindik ere, denak aukerekin jarraituko dute. Abila bazteko, sake aukera du hor Alain Garziak, ondo iritsi da hor Bidal. Hone beti, Alain Garzian entza berriro, honek orain atzera. Ez du, markatu ondo Mugartegi gatzera. Goitiak, zortzitik, pelota arrotu, zerrebotera joango da, eta Goiko marra ikutu du, beraz. Malabarren tantoa, urdinentzat. Malabarra, amendik aurrera bai Felix, tanto alde ateratzea, hor bai zen dela garrantzitsua. Urbiltzen da eta ostera, eta azkenengo tantu, bada ez da aukera, baina azkenengo tantu asko balizu dago. Garatek, 10 erditik, karriko du pilota. Sartuko da hor Bidalek, honek atzera, Zabalera oso tanto izango da kanpora joan zaio. Biztala zaila zen, ondo zabaldu du pilota, baina... Hori ez da neitzi bota, Azkeni lehme esker hormi ikututza eta justo buena tanto indau, gero beste bat kantxar dire eta hori da errebesakin oker botatzen dagoelako. Ez da unako zuzen botatzen. Bartxe bat, tanto azkenen gorrientzat, Tomas Urrutia atera du. Pelota 10etik, Goitiak. Zazpia sartu du Urrutiak, honek atzera. Eta errebotea joko du. Errebotetik, ia 5 garri du Alain Garziak. Garatek atzera. Sartu da Goitiak. Goitiak pilota. Sartu du Urrutiak, honek atzera. Ondo Goitia sartu da hor. Eta hor berriro ere, ies egin dio Urrutiak, eta gaur asko ditu. Txarto epitxotza, Julen bai eskomia da, hone errebezak ime hori pelota hori atzelarixek eskatu botzan, igual atzelarix hobetu eukideu. Baina, berak erabaki deu sartzi, baina hor atzelarix eskatu bitzan. Atzera pixka begeratzen hasi direnak, gorria dira. Baina, ondi 11, 13, 14, ez da bentaja hori, horre igual ratxa bat eguzu bi dutanto itxuko moduan, baina, esan izukena daia lo hartzerik ez dutela, biztela hor geratuko direlako, eta hor Alain Garzia garrapatu pilota hori, behetik ze indarra eman dion, eta tanto hori zaiatzen. Behetik eta indarra handi hor, Felixek eman dio hor Alain. Hori da, ez da kolokazio handik emon dagoenak, ze atzelarixe pesartzeko eukidau, baina... Abiadura handia. Handia, ez da eukereuki esartzeko. Berriro ere, esan berdinketa. Hortxe ditugu Alain Garzia eta Julen Goitiandia eta baita ere Bidal eta Mugartegi berdinduta. Bikote hauek, ez dira Urruti atzisago, ez dira Urruti ez da ere Urruti eta Garata. 14 dituzte, Urdinek eta Grisek, 11 gorriek, aukera dute izango dute orain, Grisek aldeak egiten hasteko eta gorriek gerturatzen joateko, baino ez. Ez du asmatu Urruti ez da gar bere eguna Tomas Urrutiak. Ez dauka, eta oin behar nik usten dut askotan pelota erratza datorren nien pentsetan ze jugada bota, eta hori pasatzen da, sarri pelota erretzena galtzen duzu hori etxik, pentsetan dut, hemen moztu ingo, dormabiku botako, atzera botako, buru beste era bat hauten da pentsetan. Sakera, Alain Garziak agindu sakea. Pelota iaia rebotea, eutxi de rebotera joango bai Mugartegi ekarri du, lehenengo jarri dira orain Garzia eta Goitia. Hortxe Goitia, pelota atzera, nagusitu nahian atzera sartu da, 8an sartu da Bidalek, hone pelota. Beha ekarriz, ondo, bederatzitik Alain Garziak. Pelota atzera atuz rebotea joko du, eramango du Unaiz Bidalek, zazpitarritik, aukerako izango du utzi dio Garziak Goitieri. Eta partida bikaina egiten ari da Martínez Hemengo, honek atzera, ondo baita ere bildu du hor Mugartegik. Honek atzera, iaia rebotera, eutxi dio ekarri du Goitiak, eta tanto egin ekarri du Bidalek, honek moztu, eta tanto. Moztu eta tanto egin du orain. Ondo moztuta, Unaiz Bidalek, eta berdik eta 15na. Felix? Berriro gauzak pare-parean ditugula hemen. Bai, ez da ziratik, hemen favoritoik ez dute ikusten izen Tomas Urrutia bera joko mailan esango nuke aurrerarik onena dela, baina gaur ez pentset. Ez, gaur utxaskari da egiten, ez da bere egunik onena. Garatek
Eta ja, hasi behar dute tanto egiten, finalean izan nahi badute, bestela atzera geratzen hasiko dira. Errebotera eta tanto. Eta urdinak aurretik eta gorriak orain bai hasi direla atzeratzen, Felix. Orain espabilatzen ez badira. La pelota portu da. Espabilatzen ez badira. Amasirekin lehen postu horretan Bidal eta Mugartegi. Eta bat gutxiago dute Grisek, Garziak eta Goitiak 11arekin. Pikin bat atzeratzen hasita ez genuk esango atzeratuta geratu direnik, baina hasita daude. Bai Urrutia eta bai Garat eta horiek ja ez badituzte batzen ez badira bere alasten. Arazoetan sartu daitezke Donibane Garazi eta Donibane Loitzuneko pilotaria. Badator sakera, Unai Bidalek egin du sakea. Pelota luzea, 11 karriko du. Goitiak ekarri du. Hortxe 11 baita ere Mugartegik. Pelota atzera eta ez da Alain Garzia, ez da sartu. Ipini, Esker Orman, Esker Orman ipitzen dauna pelota hori tanto espada, tanto erdi zaten da, beti zaten. Esker Orman ipintzen mozu hor, tanto erdi. Zen ez da erretza hor zemat urtengo dauen, jausten gainabe. Eta atera du, Unai Bidal, lehen posto dira urdinak, Bidal eta Mugartegi 17 tantorekin 15 dituzte Garziak eta Goitiak 11, Urrutiak eta Garatek atera du sake hortxe, pelota orain, Urrutiak atzera, ondo Mugartegik, 10etik ekarriko du, pelota atzera, sartuko da Kepa Garat, honek bilduko du pelota, gora, Kepa Garatek gora, eta 18, eta 11an daude, eta ja orain bai esan genezakela, gauzak asko okertu zaizkiela Urrutiari eta Garati Feliz. Bai, bentaja handixe da, zazpitanto bestia amalau, baina horre kontent nauna da lehenengu. Zer horre bakarrik irabaztai sartzen da, finala. Hori da, horixe da, beraz. Zazpitanto asko da. Bai, eta bueno, orain ezari Bidali egin de pelota horrek. Eta Garzia eta berri hori 16ekin jarriko dira, hortxe badirudi momentuz burruka orain gauzak ez badira aldatzen. Urdin Grisen hartzen dagoela, Feliz. Bai. Honek bedia, ontsi mi daue Julenek eta ontsi mi daue tantuk, ez totzin urdinek eskapete motze, beste pare bat tanto itxen daue, ontsi mi daue, ez totzin urdinek beste pare bat tanto gisa itxen daue, adios. Mantenido mi daue hor, bentaja hori, betzet, tanto bide, ontsi egitzen tanto hau, eta... Alain Garziak egin du, hortxe aukera Urrutiek orain... Ez du asmatu eta Alain Garziak erak egin du tanto orain, ez du azken ongo bikain hor Garate pelota atzera. Goitiak, pelota arrotuz, egiz egin dio Garati eta 17. Ondo. 17 garran egin dute, 18 eta 17 eta besteak 11. Beraz, hortxe beraz, ez du, utx asko egiten egar gorriak, pelota asko egiz egiten dira. Bai, bueno, ez di pelota erretzape, horrek Esker Orman datozenak, horrek beti izatzut, dificultada horretzen da. Atzera orain, Bidalek 10 erditik, Goitiak ondo, seguru. Orain bi, ondo Bidalek ere. Partida honari direkiten, Bidal eta Mugartegi. Goiti eta Garzia ere bai. Orain pelota, eta orain galdu orain, ez egin di orain Goitiari, eta 19 egin dute urdinek. Bai, tanto garrantzitsu izen da hori, 18 egin, ero 19-17 hori tanto ona, garrantzitsu izen da. Hortxe beraz... Ondo kideo gaina be, Julenek hor mineitxiko modu zabaletik gaina be eskumiaz, baina boti jotzan ditxore. Basakera, Unai Bidal. Batxo. Unai Bidalek egin du sakea. Garatek, aspaldian tantori inga bedira gorriak. Hasi behar dute espabilatzen. Bestela, eta horren tanto bikaina egin du pelota moztu behetikan. Unai Bidalek. Eta ja, bederatzira ies egin diete urdina, beraz gorri ja esan aukerak oso gutxitu zaizkela ja, oso... Lehenengo nesken hemen gorri favorito bezala, da... Hemen bai. Eta hemen bai, da ikusten duzu. Hemen, azkeni semifinaletan ez daute favorito garbirik. Joko baian da, beti petzeta, hori zengo aliz, beti barniek irasiko luke. Epa. Eta orain tanto orain... Grisientzako, 18. Bai, gorkak...
hainka eskumia sartzen dauenean, hainka pizketa arrebes ipitzen dago, eta hori etxista pelotu hindu sartzen. En cambio, arrebesak hindu sartzen dago, ze hainka ondo, baina zuk arrebes ipitzen badezu, ez daukuzu soltura hori pelotik atzeko. Ba hortxe beraz, gauzak estu doaz, 18 eta 20, aukera dute orain 19 egiteko Garziak eta Goitiak. Eta esan bezala, gorriek ez badira ja esnatzen, ja aukera gehiago gutxi dituzte eta gutxitzen joango zaizkie. Ondo orain Urrutiak pelotak honek atzera, pelota betik, eta hor ies egin dira espaldiko partez, gorriek egin duen tanto, 12garrena. Eta hain gorriek hor sartzeko berriro jokoan, tanto moroskat egin behar dituzte jarraian. Azkenin sartzeza jokuan, igual tximoz honi 2-3 tanto jarraian, konfiantzia hartzezu eta igual jarraitxulek ezu tanto gisa itxen. Baina hori bidaue 2-3 tanto jarraian itxie. Hortxe ba, sakera Tomas Urrutia. Pelota atzera, Mugartegik, Amaikatik. Pelota bazartuz eta tanto hor ikutu du, pelota zaila zen hori bazartu dio eta zaila zen harrapatzeko. Bai, hori, igual, eskarron urran etorri alako, baina eskat urten itza ondo ukidau, sartzeko moduen, harri mote ez da, bai, mote izan daue, hori. Ba, hauek gerturatzen ari dira, 25 ja lau falta zaizki Urdinei, eta orain 3. 22 dituzte, 18 beraz momentu honetan esan genezake Bidal eta Mugartegi finaletik oso gertu daudela. Ba, 3 tanto faltako, da ja 5 tanto urrengokuei 5 tanto aldi asko da. Ba, aldea handia da hori. Momentu honetan, bentzet. Eta gorriak esan genezake aukerari gabe daudela, Kepa Garat honek pelota atzeratu du. Amarretik Mugartegik pelota jaitsi. Garatek pelota atzeratuz. Sartu da hor Bidalek bere pelota arrotuz atzera. Urruti ere egin dio, askotan ere egin dio, 23, bira jarri dire irabazetikan Bidal eta Mugartegi eta Garziak eta Goitek era aukera izan nahi dute, orain tantoa bere lortu gara. Hortxe beraz, esan genezakia Urruti eta Garati pasa zaizkila aukera guztiak. Eta aukera izan nahi badute... Buena. Aukera izan nahi badute ez, ba, hor... luze. Tanto izango da, falta egin dute hor, beraz tanto orain, Grisientzat, eta orain Grisia hor sartzeko egin behar dituzte 3 tanto segida. Bai, ontxe. Garrantzitsu hau tanto eitxia, eta gero euren kontra ostabe barrido eitxia. Ba, hortxe ba, sakera, Alain Garzia, badator Andoaindarra. Andoaindarrak sakea, luzaterako du Amarretik Garatek, 19 dituzte, 23 gogoratu dituztela Urdinek, ondo horrein Garziak indarrarekin, Urrutiak aukera du jaz egiten duen, Urrutiak atzera jokatzera baki du, eta tanto. Hortxe egin du 13 tantoa Urrutiak, eta gogoratu sailkapena, 23rekin daudela lehenengoak, Bidal eta Mugartegi, lehenengo, eta 19rekin daudela bigarrenak, Garzia eta Goitia eta 12rekin, oso karrespaldi manago, berriz gorriak hortxe sakera, Urrutia, sake egin du, pelota atzera, 11 Mugartegik, indarrarekin, sartu da Garat, eta huts, eta 24, eta ja tanto batera Felix oso zaila izango da ja, Urdina finalen ez ikusten. Bai, nik behin ikusi nagoan, hemen Antxonek eta jokatu egon dela 2 urte, Antxonek zegoen 24, eta Goixerrik 19, da 6 tanto jarraian iben. Bortxe beraz aukera, finalean gogoratu, Ibañez eta Olaza Gazti daudela eta bukatu da. Bukatu da, beraz gaurkoa. Bukatu da, eta Urdina berriro irabazle Felix, Urdinak nagusi gaurkoan ere. Bai, bi kiniela, da bixe Urdinak nagusi, eta bueno, eta joko maila ona erakusten, Unasiek eta Gorkak oso ondo jokatu daue, nik usten du, merezitxe azkenin onduen beru jokatu daue, ni bestote Tomas Urrutiak eta bestiek ez dagoela euren maila eman, eta Julenek eta Garzia, momento kritiko horretan utze egin dago, eta hori etxik Urdinek azkenin ondo jokatu dago, irasi daue. Bueno, beraz, orain tarte izango dugu. Orain tarte izango dugu elkarrizketantzako. Bai.
Esan bezala, orantxe pilotarien zai, orantxe etorko dira hemen bi irabazleak hau ere benetan poz batean, bai Unai Bidal eta Gorka Mugartegi, hementxe dira bi pilotariak, hementxe Unai Bidal eta Gorka Mugartegi, gaurko finalistak Zorion Abieri, bueno, Zorion Abieri esan bezala, azkenean parean joan zarete, bukaeran iges egite lortu duzu. Bai egin duen ezala kinela erreza izango, nahiko meritxo egau dan opea hemen egoten, da azkenin suertik egau, da tantu gero alde jaso di, eurek pala alben jona jo, geuk argendun jo, baina, bueno, bentze suerte pixkataz, geuk egiago aurra, eta eskapo gazenin, ezin izan da bueltan etorri. Bueno, Gorka, zu finaleko gazteena, 15 urterekin finalean, zera zuretza final herrian jokatzea? Bueno, posik. Neman pentsea nolako erretza ez, baina neman pentsea 15 urte, ez meritxukiko neganik, finala sartzeko, eta posik. Bueno, Unai, finalean, Ibainez da Olosagasti, aurteko final gehienetan izan dira beraiek, nola ikusten duzu? Bueno, eurek handagozelako oso ondo indabelako da, baina, bueno, guk alkarrea ondo ezautzen da, frontoie alboku da, berana herriku, ni ondoku, pixkat ezagune, baina, bueno, bertan da, eta gerri mota jungoa fijo. Bueno, Gorka, ekatzen dut, herrian izate horren motivazio handia, edo, responsabilidad handia, zer nahiago, herrian edo ez? Herrixen, erretza bemoldeten nire herrixen, da erretza bitxatez ez da zeitxi, eta eurek egon miko nervioso ni tranquilina herrixen jokatzutela, eta aldoten da nahi, eta venga. Bueno, 15 urtekin final itxita pentsatzen galtzeko ezerrez? Ez, baina, emonen bikoa gerri eta aldana. Eta zu pentsatzen dut, hemen oso gazte izan da, ardurak hartu behar, Unai? Bai, tranquiltzen alegin dukoa, gaur nervioso nga, baina hoxe, nausixi izenen, pixkat responsabili hartu dizu, baina gazti gerri emoteko etorte ma prez, nahikoa, kerrero bigata. Bueno, Zorion Abieri esan bezala, orantxe Leister batean orain jokaldi hona ikusi, eta Leister batean izango da gaurko azkeneko finalerdia, lehen mailakoa. Too many days in the darkness without a glimpse of the light. Etorkizuna gaztetxo hau edia. Sisteran apustu garrantzitsuenetako bat gaztetxoa dira. Oraina badaukagu zirkuitoarekin, badaukagu gidaliburua, hainbat proiektu ditugu eskuartean, baina etorkizuna gaztetxoa dira. Eta gaztetxoak zaindu behar ditugu bai. Every part of you wants to surrender, darling, you were meant to survive. Les abre camino para conocerse, seguramente dentro de unos años igual competirán entre ellos, entonces yo creo que es buena experiencia para que se conozcan y para que vayan entrando un poco en el mundo de la cesta a punta. Kristona izan da, kriston giroa egon da, oso polita izan da Euskal Herri osoko aurrak biltzea, eta kirol batek nola biltzen eta lotzen ditun horren beste legutako jendea, eta gurasoi nola induten lana eta dana, kriston polita izan da. Sí, y además si queremos que jueguen a esto hay que hacer cosas pues como este campus para que conozcan más niños, para que se diviertan, para que se enganchen y para que quieran hacer este deporte, que es lo que al final es lo que se trata. Ikusten dutena nire semiaz, gero lagun ezberdin asko esken dabe,
herri diferentetako asko eta gauza asko konpartitzen dabe. Aparte, euran afizinoi dala zesti, nipentzatzen dut euran arteko kohezinoi politxe xaten dala. Inongo dudai gabe, balorazioa oso positiboa da. Ume pilo bat eduki ditugu kanpusian, prestatutako ekintza guztiak aurrera eraman dira eta denako oso egoki, bai entrenamentuak, bai goikoren bisita, bai hemen Tolosako Beotibarren egindako jaialdia, beraz, balorazioa oso positiboa. Le week-end s'est bien passé, on a bien joué et je me suis fait des nouveaux amis. Pues ha sido para mí una experiencia muy bonita y yo la quiero repetir. Goikoetxean bizitxiko bitxiz izan, ondo gozan da gero kaskuk eta zen. Sisteraren oinarria elkarlana da. Hala hasi ginen, elkarlanetik eta elkarlanean jarraitzen dugu. Eta hola jarraitzen baldin badegu, proiektuak badu etorkizuna bai. Batzuetan, bestei laguntzeko ez da gauza handirik egin behar. Oso gutxikin asko eman dezakegu. Egin zaitez Sisteraren lagun, e-mail bat ematearekin nahikoa izango da. Guretzat, zure laguntzak ez dauka preziorik. Informazio gehiagorako irubebikoitza.sistera.eus. Hementxe jarraitzen dugu. Mutrikuko Miruaitz pilotalekoan, ja azkeneko ikutu egiten, ja bera lasiko direlako pilotariak. Felix, finalerdi dotorea dugu hau ere, alde batik Aron González izango dira gorriz areituko direnak. Bigarrenetik González de Matauko, Aron, eta Uranga esan bezala, Vicente González da Manzi, Mikel Manzi Sidor herritarra, Urdinez, Jokin Arbetan, Daniel Mandiola, Markina Xemengoak Urdinez, teorian finalerdi dotorea hau ere, horrekatua. Bai, hemen pronostiko izata, ze pronostiko itxen dago txien Así que nik usten dut oso gorra urtengo gola, hemen maia handiku da pelotari danak, bai aurrelariz eta bai atzelariziek, eta nik usten dut ez da zeinek iruaziko dauen, baina iruazten dagoena jokatu miko dago, Eta, bueno, finalean ere, ez da edenolako bikotea finalen zen dagoena, Goixerri Gaztea eta Antxon, bikote gogorra dute finalean ere. Bai, hori gaitxi lehenengo gatu dira, zeikapen eta punto gixen eurekin daue, eta hori gaitxi da finalien direkto, eta kusiko dugu ezta? Ba, hortxe da pilotari esan bezala azkeneko proba horiek egiten, bitartean, Felix, tita batean gogoratuko dugu, bigarren mailako finaloa geratu den, antxetzen den ja finalean Ibainez da Olosagazti, aurten final dexente jokatu dituzte, okarez baldeman lehen eta bigarren faseko finaletan izan dira, nahiz da ez irabazi. Eta baita ere gaur sartu direnak, Bidal eta Mugarteki final politia geratu dirire. Bai, nik usten du baietz. Bigarren mailan oso finala gogorra ikusten da, eta, bueno, azkenin favorito, beti normali ezeten da, lehenengo zaikapenik gatu dana, eta, bueno, urte osoan ondo bilidalako, eta hori gaitxik. Baina azkenien finala dana jokatu bidaue, eta nik usten dut oso gogorra izango da. Eta gogoratu bitartean, Emanetxe kantxaratzen ari diren bitartean azkeneko finalerdiontako pilotariak nola geratu den esken finala lehendik antzeden sailkatuta Maialen Aldazabal eta Naia Kalbo gaur Eneritz Elizardi eta berarekin batera aurren aritu den Aroa Merino sailkatu dira. Beraz, bi final ja erabakita, orain erabakiko da hirugarrena eta hortxe daude eta lehen sakea egingo dutenak Aron eta Uranga izango dira. Horiek egingo dute aurreneko sakea, Aron eta Urangak. Eta hortxe, aurkezpenak egiteko, esan bezala, gorriz, Aron González de Matauko. Gasteiztarra, berarekin Unai Uranga Zumaiarra, Urdinez Vicente González Biarreztarra, Urdinez berarekin bateratzean Mikel Manzi Zermanzi, Mutriko Barra bertakoa, eta gero bi Markina Xemengo.
Jokin Arbe eta Daniel Mandiola. Hortxe, batuko dira esan genezake esperientzia eta freskotasuna, gaztasuna, ezta? Bai, Daniel ondo dator, beti gora, klasifika hoin da, aurten igon daue pitzaik. Biharren mailatik igon daue lehenengo maila, eta aratz gatu lehenengo, eta Daniel laguaren. Kriston nivela, ikusten da, kriston nivela dagoela. Maia ondia dago, da Arbe zeutzen dago, esperientzia ondiko pelotari bada, uniko, hostiali berritxeko batuan, gatzobe bai, da gaur hirugarren partidu jarraian, eta gero ez da pelotari bat kutsa ondiku, dana bier ziten dago, izaku, baina, nik usten dut Arbek gaina parejan mano-mano niobeto. Baki beran aukerak aprobetxetan, eta Daniel batzin oso ondo sendo ebili da, eta kusiko dugu zeitzen dagoen, baina, bestie baran urtean zer ondo, Uranga be bai, Vicente González bai, Manzio bai, nik usten dut hiru pareja dauzenak maila oso altu dukela, eta azkenien ikusiko dugu zeinek irabazten dagoen. Beraz, hemen pelotariak prest daude. Hemen ere, azentasuna Aron oraindik oso gaztea da, ematen du ez dakitzen urte dituela. Aron oso gaztea da. Aronek ez da, Agustun 20 urtekin dago, Agustun 20 urtekin da. Eta oraindik oso gaztea da, eta Urangak sasoi bikainean iritsi da esan ezake final honetara. Sake egin duen Aron izan da, hortxe mantzi pelota atzera, arrotuz, erremotan ingo du pelotak, karri Aronek, gatzarekin, indarrarekin, aukera Vicente Bipareta, kanpora, oso arro egin du Bipareta hor zabeliz. Bai, oso arro. Vicente oso ondo ebilia, urtean zer, pasan urtetik aurten kriston mailan igon dau, eta rarua da, bai. Oso goixen da. Oso urrun eman dio baita ere ezker barromari eta... Bai, ez daue beran gustora ramatau. Sakea ingo duena, orain kantxan da baita ere, Arbe eta Mandiola. Aron, sakera etorri da Gasteiztarra. Luze. Eta luze ingo du, pasa egin du, eta... Falta, hori da pena, ez da? Azkenean zure aldeko tanto izan litekeena, zorrek saketik. Hori gaitxik, sake batera da, kinielak horrela jokatzen di, eta aprobetxau bidau, saki da ikusueni, mentzet, saskit hori laute zerkuik txartin zartu dira, eta ezin duzu olako utxik egin, ze askotan kriston tanto jokatzen zu. Ezin duzu tanto, eta gero pelotazo baten sakien galdu. Hortxe, esan ezake, Arbek eta Mandiolak pelota ikutuko gabe oraindik tantoa dutela. Tantoa, hori da. Hori da azkenean laurpena. Eta, oain hiru pareja dauzelako, baina hori pasatzen da, 8 pareja dauzelako, sake falta itzen duzu, eta buelta oso egin behar da. Buelta oso sartu orduko barri do. Sakera, izango da orain, Jokin Arbek izango da bera lehenengo aukera ekitzeko. Ia zen moduten datorren, hirugarren partidu, hiru egunin, ia ikusiko dugu, da zelan datorren, txispa pizkatin datorren, da... Hortxe, Markina Semengoa, sakera egin du. Eta atzera joango da, sartu da, eta hortxe, oso luze garatu zi horrelariari, motz atzelariari eta erdi-erdian tanto. Hori da gauza bat, gaztik askotan ekibuketen nire, ez da? Badakizu pelota motela dela, barri eta da, pelota motela. Eta oso atzean zego mazioz. Oso atzean, pelota motelak, zoze koskan bajote espadot ganti pareztako, badakizu, oatu maza amaike kuadro hori, aiego zarile. Oso atzean zegoen tanto egin dute, bituzte Grisek, eta kurioso da Felix, pelotakada batekin, bi tanto egin duztela. Bai. Hala izan da. Eta orain hortxe Uranga, Unai Uranga, Zumaiarra, pelota atzera, arrotu, Zabalera, iritsi Daniel Mandiola, hortxe, Markina Semengoa, konek ere atzera, hor atzera etorrita, zortzitari dikarri du Aronek, pelota arrotu, zerreboteri eutxi dio errebotera joa be Danielek. Ondo aurreratu zorain, Zabalera eramanez, Aronek moztu bera, ekarri du Arbe, konek ere asko altxatu gabe atzera, amarretik, Urangak, hor Danielek, amarretik baita ere, Markinarrak, pelota atzera, amaikatik eskatu dio Urangak, pelota baztertu zatanto, hor zaila zen hori Felix, ondo bazartu du. Bai, ondo bazartu du. Urang oso ondo dabil, Sasoi oso nahi iritsi da bukaera. Bai.
Da Aron be bai. Nik uste dut, dedanak, zeirek, nik uste dut oso maila honin dabizela eta... Bueno, lehen aipatzen jardun gara, Urdinek oso bikote seguro osatzen dutela, momentu azkena dira, tantorik gabe, Feliz. Bantxe dena dela orantxe hasi da, binekin daude gorriak eta baita ere grisak. Eta Urangak orain, amabitik pelota rotuz atzera, amarretik ekarri du, ondo baztertu ekarri du Mantxik, hortxe. Urangak amaikatik. Pelota, jaitsi da bederatzira Vicente Gonzálezek, Zabalera orain, sartu da Aronek beti pelota moztu nahi. Begien tanto hori zaila zen, boia boterik ez dio egin. Pereixetzen erresa pelota hori bueltatzea. Bai, errebesak ihuna, da azkenin eskarrumati hori etxi, eskarruma botetzen mozu, hori da, ikustu, unda errebesakin da azkenin eskuma. Eta hortxe ba, tanto beraz gorriak irurekin, eta Urdina, asko falta da, baina besteak batzen da Urdina bandi bate batu gabe. Bai. Eta horrek urduritasun segurazki gehitu egingo du. Bai, azkenin jokun sartu arte pizkat. Sartuko di, Manzi be itxien jokatzen da, eta soitzen da, eta geldiro jungo da. Eta Vicente González be sartuko da, jokun, Hortxe beraz Urangak pelota rotuz, bote hartu du orain Arbek atzera, etzen aurrean jolastu nahi. Ondo orain eskuak gora luzatuz, ondo sartu zertan Urangak. Atzera amaikatik Daniel Mandiolak honek pelota baztertuz eta tanto. Ondo baztertu du eta hirugarren tantoa Grisentzako berdinketa sailkapeneko buru horretan. Bi bikoteak bai Arbe eta Mandiola baita ere Aron eta Uranga berdindu daude biak ere iruna tantorekin oraindik tantorik gabe beren markagailuan. González eta Manzi tanto egin dute horre, ondo. Ondo. Claro, hemen maila honetan ja tanto onak uten bita dutzen, peloteo da tantuk aprobetxa horri hartzen baduzu. Pelota atzera, hortxe iaia rebotetik harri du Manzi. Pelota bi pareta onak egin ditu Arbek orain, ezinezkoa zen esan duzuna, ez zen lekurik hori bueltatzeko. Ez, hori etxik, kontrakantxa estua da, ondo botatzen eman zu, imposible da hor pelota hori aiegetik. Eta sakea egingo duena, orain sakea aterako duena, Arbe izango da Jokin Arbe, eta sailkapen aukera espaldi manago, lehen postuan jarreta egongo dira, Grisez ari diren pilotariak, Jokin Arbe eta Daniel Mandiola, Markina Xemengo pilotariak. Hortxe agindok ematen baita ere atzetik garrantzitsu hitz egitea, Uranga aritzen nun kokatu esaten Aroni, hori ere garrantzitsua da, Felix. Oso garrantzitsu. Berbaitxi kantxa barruen da, hori oso garrantzitsu. Eta Daniel lego izitzen da askon hori, berba. Asko hitz egin, ondo ekarri du orain Daniel pelota zaila. Hortxe pelota baztertu atera du Arbek atzera, rebotera joan daiteke, rebotera doa esan dio, abixatu dio Urangak Aron ondo jarrita zegoen, ekarri du Aronek, aukera bi pareta egiteko, dejada egin dio, ondo iritsi da Aronek orain Zabalera, tanto, abiadura handia eman dio Aronek, ezinezkoa izan zaio Arbek hori bueltatzea, Felix hori zaila zen bueltatzea. Bai, Aronek gero hainkako, ondo botatezko zu jugada hainka ditzela duk ez, eta gero berak veloz itzela mototza pelotie. Ba, launa Felix markailuan, bi bikote laurekin, eta Urdina oraindik tantorik gabe. Bai. Bueno, aipatu dugu zu. Ez dugu esan, Ez dugu esan bazpare zer ere. Aronek atera du sakea. Kinu egin jatze utzi dio, González Manzi sartu da hor, amarretik pelota atzera arrotu zerrebotera joango da. Esan dio, eta ulertu du Aronek eta bera, orain goitikan bera amandako pelota bera joaten da. Alfred eta Felix goitik bera marezkero. Ez da kolokau gain... Hemen hartu bida, hemen goiz samarren sartu dugu eta horre ez dugu ondo horre gotia. Bueno, lehen tanto egin du Urdinek, orain behar dituzte partiduan sartzeko, beste pare bat hiru egitea. Bai, eta lasai lehik ez, Tan oso pareja gorra da. Atera du, Vicente González aukera orain Arbe, bi pareta tanto. Hor oso moto egin du sakea, motz atera du. Eta hor motu utizkero Arberi, ez dago zarrinik ere. Ez dizut denborak ematen, bere bi pareta egueltatzen. Ez petza bai, ondo gota da honik, horre eskerrumak kututza bakarrik, Hori bino betu gotat Arbek kostaba, baina ez dauke, kontrakantxa estua da, ja... Aigau orduko, ja, onda, huelta moten, ja, bilurre peloti uste huelta etorriko dala berana. Urruntzeko baita ere, González, eta sakatera berria eta... Bueno, bortxe beraz, lehenengo jarri dira, Grisez ari den bikotea lehen posto jarri da, baina ez dago alderik, sake egitera, badoa, Jokin Arbe, hortxe, Markina Xemengoa, atera du sakea, motz atera du, aukera du orain Arone bi pareta, eta tanto. Oso antzeko jokatu izan da bere. Bai, da, bertan onda, Arbe bertan onda izize, ez da pausu bat falta izeako pelota hori aiegetako.
Pasak velozia ditzen motzat eta peloti hain bizko guten azara. Bosna markagailuan, bost dituzte Aronek eta Urangak, bost dituzte baita ere Arbek eta Daniel Mandiolak, bat bakarra oraindik Vicente Gonzálezek eta Manzik atera du sakea, motz berriro ere, orainez atzera jokatu du González, errebotera joango da, zain hortxe dago zazpian Aronek ekarri, atzera, harrapatu du Gonzálezek, honek ere atzera betik, pilota baztertuz, pilota zai eraman du Urangak, honek ere berriro baztertuz atzera, errebotera, hortxe zazpitik ekarri eraman du Gonzálezek aukera hartu du eta utxe egin dio. Utxe egin du orain, hoi zertzen zaila edo ez da ondo jarri, Felix? Ez ondo jarri da, baina utxin da. Nik usten dut ja ondala, pelota erratza datorren nien, ez hau tenpetzetan sartzen. Tenpetzetan jugada zein gotatzera beste gauza batzu. Azkenin hori konzentrazio hori sartziena punitxatu. Eta pelotak gero. Bortxe, bigarren tanto egin dute Urdinek, Vicente González atera du sakea biarriztarrak, Lapurtarrak egin du sakea, luze, amaika terditik, amaikara etorrita, Daniel Mandiolak, zortzian aide sartu da hor, González pelota baztertu atzera, ondo eramandoren Danielek, pelota rotuz orain atzera, ondo Manzik, hortxe Mutrikoarrak pelota atzera, amaika terditik Danielek, indarrarekin, orain atzean idere jokatzen, amaikati baita ere, Mikel Manzizidor, Manzik pelota atzera, zabalduz orain, rebotean, hortxe zaidago, seian, Arbek ekarri du, pelota bote, eraman ekarri azkenean Manzik, pelota bera ekarri, Danielentzen pelota txarra eraman du Markinarrak, hortxe Bizkaitarra pelota, González azpian ondo, atzera pelota, amaikan, Daniel Mandiolak, atzera, hortxe, lautarditik Gonzálezek atzera, rebote egingo du, hortxe zazpidikan Arbek, eraman, barruan da pelota hori Gonzáleze, biparetara ez ditut biparetan nahi azkenean, gurutzatu egin du pelota, Daniel ongi, pelota arrotuz atzera, Manzik, amarretik pelota atzera, bederatzitik, Danielek, zabalduz pelota, Gonzálezek eskuinez atzera, oso atzera joango da, eutxitu aidez hor sartu da, Daniel honek, tanto ez, eta tanto izan ondo gondor, adizeuen hor Manzi, Arbek, seitik, atzera, amaikan Manzi, ongi baita ere Mutrikoarra, atzera honek ere, amabian Daniel, amabitik eramango Danielek, ongi Danielek, Manzik, bederatzitik, pelota, atzera, Arbek, atzera goraindik, errebotea joko du, zortzitika, zazpitikan, Vicentek, bipareta luze gelditu zaizkioaren bipareta egiteko kinu guztia egin du, eta barruan zan, ez kanpora joan zaio, Felix. Bai, kanpora joango. Idea txarra etzen, tanto ederra izan da, tanto oso ona izan da. Goiz amarri jo daute, hemen errez zutzen da kanpora, hemen bizkat altura moten motzu, eta bizkat beratxua jo balau ondo. Baina txapan gaine izi jo bizu kostaue. Tanto ona izan da, luze eta ona. Ona, bueno, lehenengo mailako kiniela da, Así que... Tanto ona izan da oso, eta Urdina hasi dira, esnatu dira, eta Urdina ari dira ja kokatzen, pixkan ari da gerturatzen, eta hortxe daude partida. Zan dut, pareja oso, eta maila honetan horrek hasi bidea jokatzen ondo. Bostekin daude Gorriak eta Grisiak Irurekin Urdinak atera du sakea, eraman ere bai Urangak, orain Manzik, pelota atzera, Aronek atzera, orain pelota Manzik, amaikatik hartu du orain hortxe aurrean, Gonzálezek atzera, baztertuz, ongi Urangak, Manzik ere bai amarretik, atzera, baztertuz, eta hor jetxi da, zortzirena, jetxi da gara hon, ies egin di pelota horrek ez du sartu, ez du esmatu. Ez du esmatu, hori gatsa izen da, ez da izen pelota erretza, baina, bueno, sartzeko modun, azkenien izen da, Eta azkeneko honek utzi era, Babriro ere ja, lehen irurekin baldin mazen ja laurekin, eta hortxe daude, Urdina ja alderik ez da, ja parean dira, 25 horrendik oso urrun daude, eta hortxe beraz, Vicente González egin du sake aukera du orain, Arbek ez du Felix aukera izan ditu, baina orain ez du atrebitu hor. Ez, kanpora urtetzen lehen da. Batzera, bote egin, eta Danielek oso altu jozeko pelotariak aso aurrexan barantzeko hor Daniel. Bai, ondo junda, baina bizkape hainkak arrebez, pelota hori, arrebez hainkak, sistema dezu. Hortxe bai irubikotea, Felix, bostekin irubikoteak. Guta, etorri da, azkenean, banakien Urdinek harino berandua joku sartu bidela. Hortxe, Bosnarekin,
Sake aukera du orain Arone, bi pareta, tanto. Hor ja, sake motza egin ezkero, da Arone garrapatu ezkero, hor ez dago zer eginik. Hemen kostaue pizka manejetan dago, eta arbe manejetan dago, ez da, zeitzi, ez da botau. Ondo botatzen badut, Arone botatu moduen, imposible da, pelota hori da egitea. Hemen, Felix ikusten dena da, sake luze egitea komeni dela, ze bestela denbora ez dizu baten, iristeko berez pelotara. Bai, hori da. Azkenin sake luze betzet aurrelari zigezti zerartu aurre samarien errematetako. Atera du Aronek, luze atera du Danelek, lehenengo dira orain. Aron eta Uranga errebotean, Aronek eramango du, Uranga txapara. Txapara, goiti bera joan da, eta azkenan txapa. Etzan errexea, Ez esan, errexea gaina junda Uranga pelota hori sartza, baina arrima horiak jota bebeien, eta lagain dau rebotin urtengo daulakun, baina azkenin oso gitxi urten dau. Eta alegin du da erute, baina ez. Baseina daude Harbe eta Mandiola, 6 dituzte baita ere Aron eta Urangak, 5 dituzte Gonzalezek eta Manzik eta orain pelota aldaketa. Pelota zizan itekan motor xoga pixka bat. Keba, arrebez. Alrabe luzea, goizpizia. Bai, Danele Peskumia jogatzen da asko, eta Harbe bere hobeto, rebotietako eta jugada botateko, bizizio, nik beste dute, pelota bizizio topetzen da, azken nien usten da pelota bardine dela, Nik dut lehen aukeratu peloti azken nien jokatzen hori eta dagoela. Bueno, aukera dute ies egiteko, ies handirik ez, baina behintzat aurretik bakarrik jartzeko Grisek. Aukera dute urdine berriro ere kilan osoa berdintzeko eta sakera etorriko da Jokin Harbe. Mutrikuk ez, Markina Xemengo aurrelaria. Izan ere gaur hemen, Felix Markina Xemengo asko ditugu, Eta hementxe gaur asko Felix Markina Xemengo. Bai, bueno, herriku jogatzen daue, bi da aurretik jokatu daue, beste bi, así que, bueno, azkenian noa, Hortxe bi pareta egin ditu. Bi paretak egin dituzte. Hor, tantoa beraz, esamonezak hor mantxi ondo ez? Ondo junta da. Eta berdinketa, beraz. Berdinketa, ostabe. Seinarekin, markagailuan seina. Berdinketa. Eta sakea aterako duena González. Atera du. Pelota Urangak, amaikatik. Pelota atzera. Manzik. Ondo. Hor, ondo Urangak, pelota atzeratuz. Manzik ere bai hartu du, ondo harrapatu du. Gogoratu. Irubikotea daudela Xirekin errebotea, zazpitik eramango du. Pelota jetxinagian baztertuz, ongo Aronek eta bai zaila zen, ondo baztertu du. Bai, baina ondo junda, pelota hori zartzeko modu neki dago, Ez da, ize pasagokon? Hor, ez du harrapatu hor Manzik. Eta berriro ere aurretik jarri direnak. Gorriak dira, lehenengo zazpirekin Aron eta Uranga. Hortxe. Hortxe dejada orain Harbe, ez da iritsiko Uranga, eta Grisek ere zazpi dituzte. Berrutan ongarein, motzat eta eskero, ze pasatzen da, zentzua, eta bida. Hemen garrantzitsua da sakea, ez da jaurlari sartu. Obeintza sartzen bada urrutit izarte dira. Hori. Bestela, bi pareta, dejada eta tanto. Bueno ba. Dejada ondo botado gainabe, oso txapan gaini justuen da. Zaronek ostutzi ondo botatizko zu, ahi gaituna, Horrega, einkak oso bizkorrak. Bizkorrak eta luzea, dena ditu. Danak. Eta sakea egingo duena... Da sasoia, gazti. Hori da, 20 urte esan duguna, 20 urte egin zaharra ez da, pasaden abuztuan egin zituen Aronek 20 urte. Atera du Arone, hor barkatu sakea Harbek, eramango da Danel Mandiola da, 10 erditik 10raino jota atzera pilota, 11-12an harrapatu errepotera joan gabe Manzik. Pilota aurreratu du, ondo orain, Mandiolak atzera. Ondo. Errebotea, zazpitaretik González ebi pareta eginez, iritsiko da aukera du orain Harbe, pelota jetxi txapa. Hor txapa gainean moztu nahi izan du, baina txapara joan zaio Felix, hor idea txarra etzen. Ona, dik uste hain justo nahi zen moztu, honek... Hor nahi zuen tanto bertan egin nahi zuen. Ba, aukera ona aukida, baina moztu mida beti txapa gainen justuen, eta hain justo nahi zen dago txapa jodo. Bueno, emozioa nahi duenak, emozioa badauka, zazpirekin. Zazpirekin dena, joku ona ikusten. Bai. Bueno, badenetik da gaur hemen finalerdi honetan, aterako duena Vicente González badoa lapurtarra. Atera du. Ondo, 11katikan eramandu Uranga Zumaiarrak ondo, Manzik, 10 Manzik,
Pelota bote arroa egin dio Ekarri Durangak. Hone pelota arrotuz baita ere, atzeraino errebotera, errebote puntan errapatu du Manzik. Ondo ekarri du Mutrikuarrak. Eta hor, ez dakit horzek ez egin nahi izan duen, Makurtu egin da Aron, eta nik uste... Aron Makurtu sartza honda pelota hori. Eta ez du errapatu? Eta Uranga betzuen espero. Ez. Bueno, orain urdina jarriko dira. Lehen aldiz, Felix, urdina egon dira pixkatzeratuta, lehen aldiz Arona jarriko dira. Oso pareja zendua da eta normala. Dana izen du, baina urdinek pareja gogorra izan da. Vicente Gonzal, gainera Gipuzkoa txapelketa baterari dira jokatzen, González eta Manzi, beraz. Bai. Ez dira, esagan ezak ez direla ez ezagunak. Kanpora. Eta hor, kanpora, eta orain urdinak. Bederatzi garrana, bi tanto aurreti dira urdinak. Bederatzirekin, zazpina dituzte. Bederatzirekin, txan bezala urdinak. González eta Manzi. Besteak zazpina, Felix, urdin erazi duzte horrengoak, horrengoan ere. Ja, zema da, behatzi. Bi kaldatera dute, pelota atzera. Ondo Manziko Ramaik eta erdian. Pelota baztertu, zazpitik harriko du Aronek eta huts. Hor huts handia egin du Felix, hor eran bateko zen pelota hori. Eta mina itxeko, ondo urtetza. Eta urdinak orain irutanteko alda, askotan gertatzen ikusten duguna da, Aronek utxe bat bizti egiten baitu jarraian, gero, bera egiten duela. Bai. Ez da, hasieratik, beran, ez da egit, utxe larrei itxen. Eta orain, behitzat, Felix, irutanto dituzte ja aldea, irura joan dira. Gonzalo, aukera du orain, atzera, ez da trebitu orain goan dejada egiten, Felix. Ez, bizkat ez dugu hain erretza sartu, bizkat atzaka sartu dugu eta hortik ondo rematetik ez da erretza. Gero bukaran eman dio, atzen jarri du, errebotean, boterik gabe. Bai, bitxarti sartu da, bizkat korputza torriako Manziri, eta hor ez da erretza kalkuleti ze jaiki zingo dauen. Bueno, alare urdina jarraituko dute lehen postu horretan. Alde batetik gauratu, aurrean ari dela González atzean Manzi lehen postu jarraituko dute. Eta Jokin Arbesakera. Sake luzea honek ere, amaikatik harriko du Urangak ondo Mutrikuarrak, pilota atzeratuz. Eta tanto, ondo orain, barruan zen hori korresponde bai baitzaten du. Baskun eukideu sartzeko modun, dan elepetzadu kanpora doiera eta lain dago. Hora arrisko hori izaten da ez, baina bueno, zer egingo da? Du eukideu, zebitxu, hor da, bertan da. La itxen dago, uste duzu. Eta barruan. Basak egingo duena orain, Aron González da Mateuko, Gasteiztarrak egin du sakea. Sake laburra aukera ez batzera okiko jokatzea Gonzálezek. Errebotean joko du Bebean, Urangak ekarretzen errese hori, Bebean egin du botea. Hortxe Vicente, bi pareta, tanto. Tanto bukaera ona eman di Vicente, orain sartu dira jokoan eta orain osondo dabiltza biak. Bai, gaina aparte zu izan dezun, Gipuzkoko txapelketi alkarraz badabiltze, bai asko ez dutzen di. Hortxe Gipuzkoa txapelketa jokatzen ari baita, Vicente González. Da maia altoko pelotari zedi, así que da alkarraz badaz, asko ez bobeto. Kuriosa izango litzateke, finalen sartzen badira, bi Mutrikuar atzelari finalean, karren aurta. Hortxe sakea, iaia errebotera. Luze, beraz, lehen esan duguna, azkenean olakoetan, tantua bestentzat, jokatu gabe. Baina lehenengo doaz beti ere, amaikarekin doaz lehen postuan González eta Manzi bederatzina dituzte. Arbek eta Mandiolak, eta 8 berriz, gorriz ari diren Aron eta Urangak. Ene komentan hori luze eta bidala, baina zain luze. Hori da, hor kalkuloak erdian sartu behar da pelota. Motzek etxarra da, eta luzik ere bai. Aterako du Arbek, ikustuko du zer egiten duen. Aukerako orain Arone, bi pareta, iritsi, eta eraman egin du, eta tanto berak. Iritsi eta tanto berak Arbek. Zaila zen, belauneko eman dio bueltatu du, belauneko Felix, belauneko eta tanto berak. Menos mal, gizon txikixe dan. Berta, torriako pelota, nire moduko bat izan bazan, jota korputza torriko zan. Baina, gusten duzu, gizon txikixe eta makurtu da nima sartzeko modu neukid dau. Batzutan txiki izatea mesede izaten da. Bai. Bueno, sake egingo du orain, eta sakera Jokin Arbe. Jokin Arbek egingo du, sakea hortxe da Markina Xemenga pilotariak. Egin du, sake luzea, Manzik amaikatik lehen posto jarraitzen dute Manzik eta Gonzálezek. Eta aukera dute orain, Arbek eta Mandiolak berdintzeko. Ondo González orain, 6an pilota kenduz, baztertuz, ondo eramango Danelek. Beratzi derriti pelotaz kurutzatuz, hortxe atento zeko Manzik
Adi, pelota bipareta luze egin ditu. Arbe pelota atzera, erdira, hortxe zegoen mutrikuarra Manzik ekarri. Zazpitikan Arbek. Honek pelota Marta erditik karriko du orain Manzik. Atzeratuz, Danelek errebote egingo du. Zazpitikan Arbek eraman. Botean harrapatuz. Hor baztertu du, iritsi da Danel, iritsi da, atzera. Errebotea joko du pelota horrek, oso aurrera joango da. Lautik Vicente Gonzálezek atzera, pelota gurutzatuz, Danelek atzera. Amarretik Manzik. Hortxe, zortzitikan Danelek. Amaikatik, ekarri, bilduko du hortik. Ondo Manzik, Arbek, atzea jokatzea erabaki du. Manzikentzat, honek amaikatik, ekarri. Amabitik, ia erremotetik, ekarri Danelek, pelota zaila zen hori. Ekarri du Vicente Gonzálezek, dominatzen Urdinak. Tanto ezin bukatu. Gonzálezek, ondo jarri dior, bote aurren Daneli ezin eraman hori, Feliz, tanto ederra bezala. Bai, ona. Eta tanto garantzitsua amaikena juno amabitxe amar. Ba hortxe beraz, orain bi aurretik jarriko dira. Grisez ari den bikotea. Hortxe jarretuko dute. Eta Vicente Gonzálezek sake egin du. Zan bezala, Grisez Urdinez ari den bikotea da horretik 12-10ekin Grisezkoak. 8 gorriak. Errepotetik orain. Pelota postetikan gurutzatu eta kanpora joan zaio. Kanpora joan zaio, idea ona zen. Bai. Idea ona zen, baina kanpora joan zeta. Bai, izan zutena, eskerroman goiz amarri joten bada, pelotik kanpora urteten da, bez amarri jo bida. Eta hemen Felix, orain, aspaldien tantutik etzu duen gorriek, eta orain, aukera dute jokoan sartzeko. Bai, bueno, ez da bentaja hondi, bat aberatzi amar amabi, bertan da usanak. Ondi nioik, ero, ja behin tantuk aurrera junaz, bentaja hori ona izaten da. Luz atera du sakea, Aronek, Danelek, atzera. Urangak eskatu dio, berak erreko du beratzitik. Pilota amaika terdian rebotetikan, eta hori ezinezkoa zen, hori gainera oso behan egin du botea, eta gero oso... Bai, horre, Arbe presto miban, txula badoie milagru deruti, eta horre, Arbe miban, boskuadron miban, zain pelota hori. Bueno, ba hortxe, emozio hortxe, 10 dituzte gorriek eta Grisek, 12 Urdinak aurretik dira. Aron González de Matauko eta Mikel Manzisidor Manzi. Eta sakea, Gasteiztarrak Aronek, hortxe aukera, eta dejada egin dio. Bazirudien kinua egin du Felix, atzera bota behar duela, eta gero dejada egin dio. Ba, goinek gaina iparraldeko, guk hemen Euskal Herrien olako joko Arbe dinozitz olako, baina iparraldin da, gente, bai atzelari zeta bai aurrera izan olako jugada bota ditzu, Era bat, nahaztu duran, aurrera biratu da, gero kinu atzerako datzean geratu, eta gero dejada egin dio. Ba hortxe, esan genezake, listo jokaldi izan dela hori, eta sakea beraz hortxe Danel Mandiolak, atzera pilota, sartu da Vicente González, azpitarditik, pilota baztertuz, amaikatik eramango du, eta eraman Danelek, amaikan, errebotea, ekarri lurrean etzanez Vicentek, eta hor ies egin dior Arberi Felix. Bai, esku neukidau. Esku neukidau Arbe gaina mineitzeko moduen, atzera botateko, dominetako. Bueno, ba hemen kontua da, hori asko falta dela, baina Lauren ja alde ateratzen hasi direla, eta ja mendik gaur aldetxoa da, Bai, bueno, hondiga malau eta amar da, bina, bai. Oba, erauki horretan lautantu, gatzetik bai, juti baino. Ba hortxe, atera du hortxe Aronek, aukera ez, ba atzera ez du. Aukera zuen hor dejada egiteko bipareta ez du egin, Pelota atzera, Urangak, utzi eta rebotetik, 6tik Aronek indarrez, bote karri du Manzik ondo mutrikoarra. Honek pelota zabalduz, ondo sartu du hor, ondo bildu du. Urangak, honek atzera, hortxe 12tik, Manzik pelota ekarri. Eta Aronek atzera. Atzera Aronek, 11 Manzik pelota zaila zen hori Felix eramateko lortu du. Errebotea, zazpiti lurrera etzanez ekarri du. Arone Gonzálezek atzera, Basti Juan Korrik aurrera Aron. Dejada baten zain, baina ez dio egin atzera. Hortxe, Mikel Manzisidorre Manzik atzera pilota. 8an, errebotakuten utzi dio Aronek, Arberak ekarri, pelota gutzi gurutzatu eta kanpora. Pelota gurutzatu du eta kanpora joan da, eta 15 garrana Felix, 15 tanto, 10 bukaeratik.
eta horrek animak ematen ditu. Ikuste beste atzeratzen ari dira duzu aurrera. Da ondo jokatzen ez da batak palo eta bestik regalo utzalako tantuk, sino que pelotan ondo inde eta hori postasune emoten da, usta. Da ventaja hori, bost tantora ikuitzi ota bostera, ona. Egin du sakea, aukera orain Arbe, bipareta eta orain iritsi da Vicente González. Honek bazartu zara tanto berak, eta orain bai, orain ja, zulo egiten, 16 dituzte ja. González da Manzik, eta beste bi bikotek 10 jasi tanto, eta 25 geroz agertuko. Ja, eta ez dago ondo gota Arbek, postaua esatu aurreako ez dago gota ondo, kontra kantxe ez dagoelako tanto indau, baina oin hormak itxi jota, eta eskuro botatza. Atera du sakea, Gonzálezek luze, jaia rebotera, hortik karriko du Uranga, karri du mutriko arrazorik gabe, pelota Maiket erritik orain, Manzik atzera, errebotea utzi, lurretik, eta hor ezin ezkoa zen, akaso Uranga berak eraman horko zen hori edo. Ez da pelota erratza izen Urangantzako, baina ondo, Manzik errebezakin eta txula, ondo. Horain dominatzen ari da, era bat dominatzen ari da Manzi atzean. Bai. Nagusi da atzean Manzi, eta momentu honetan ja 17 alde ateratzen Urdinak, eta martxa honetan dana Urdin gaur. Bai. Gaur Urdin. Bai. Bueno, aipatu dugu, hasi horretikan, bikote polita zela hau. Ez dugu esan, altu ez dugu esan bazpara. Altu ez dugu esan, baina aipatu dugu eta bintza momentuz nahiz da atzeratu hasi diren, gero reakzio hona egin dute. Bai, bueno, ni banakien sartuko zide jokun, ez dait, gero jarraitzuko beno joko hori, baina gaina bea, esaten non garine, alkarraz aurretik jokatzen bada, zeutzen di horrek, esko, orduan hori bentaja da. Atzetik errebotik ondo garretuan elek aukerako Vicentek bipareta, antzeman dio eta harrapatu dio zabalduz atzera, errebotean egingo du pelota, bostetikan Vicentek, atzera Gonzálezek, pelota hori baztertuz, ondo dan el Mandiolak, hortxe Mandiola pelota, bazterren atzera, errebote juten utzi, pelota arrotu da, bosterretik gora Gonzálezek botea, da tanto. Hortxe bien erdian, tanto dotore egin dute Urdinek orain ere. Zer rebota. Hemen sortzi eta besteak 10, ja alde handia Felix, ja hemen sortzi tanto alde handia da gara honetan. Eta finalerako, honek jute Madrid, umenta jantzi da eta gauza raru paso bideu, baina pareja gogorra dago, oso gogorra. Entxon da aratz bai, baina... Hemen dira hamda debia, antxon hortxe ikusten dugu ondoan, aratzer ikusi golenago. Bai. Bia kontrari, ezagut ikusi behar askorik ez dut ez ezagutzen direlako ondo, nolako diren? Bai, gaina be Manzin, iguale... Zeran González kontra, Vicente González kontra, ez dago, Ze biparet autore egin du urrutitikan. Ez dago, haina asko jokatu, baina Manzin kontra bai. Orduan Manzi zutzen dago eta baina Manzi final danetan oten da. Nik uste atzelarik espada gaur egunin, afesionau mailan onena espada, horrengo da. Horain bipareta urrutik ez dutore egin du Gonzálezek ez? Bai, honen gaina deli jogatzen konfiantzia zutzu, ja bentaja hartu da eta honen rematetan eta bera jokun. Atera doa, González sakea, 12tik, Mandiolak, eraman, ondo Manzik, baztertuz, aspaldian ez dute galdu Urdinek, eta ia Felix, ja bederatzen dut asko da gara egontan, Bai, asko. Horain gora, bera, aspaldian ez zuen galdu, ez dakit tanto bat edo bibesteri ez du galdu orain arte, eta orantxe galdu du, eta orain, gainerakoek orantxe aukera aprobetxatu behar dute, tanto egiteko. Danak, bai Gorrixe eta bai Grixeak danak ontsi emi dago tanto. Tanto batzuk jarraian egin dago bat hau bestiek, nahi badago zozarein. Hortxe, sake egingo duen orain, Jokin Arbe da. 11ekin bigarren jarri dira, baina gogoratu 19 dituztela. Sailkapeneko buruan dauden pilotariek, Gonzálezek eta baita ere Manzik atera du, luze atera du Arbek, ez du nahi arazorik gaur horretan, ondo eraman du Urangak pelota atzera errebote egingo du. Hortxe dago jarrita, bostetik eraman du Arbek, Urangak atzera. Mandiolak, Mandiola garro, orain ikarriko du Aronek, pelota atzera Aronek, ganetik. Eta hortxe, eraman du doi, errizatu egin da. Aron, alare bipareta, ez du atzera, tanto, ez dakit zer egin nahi zuen, ondo atera zaio, errizatu egin da bera, eta hortxe tantoa parean ibili da, eta azkenean, tanto Gorri Felix. Bai, eske, bai zuzen pelotxea botatza.
Aronek pelotiei. Irristere egin du hor, baina azken iritsi da. Eta hor egin du irriz, eta azkenean bukatu du. Azkenean ez dakit Piparet egin nahi zuen, atzera bota nahi zuen, bazertu nahi zuen, baina abiadura handi eman dio pelotari eta tanto. Bueno, jo dau, txerriztin dau eta sartu dau honi, frontizei, emon, kriston golpi emon, doien lekure. Eta abiadura latza, eta zein eraman. Eta 11arekin jarri dira orain gorri da urdina, aukera du González, atzera. Urangak, 10etik. Erreboten egingo du, hortxe, eraman du Gonzálezek. 8tik Urangak, aukerako du, pelota atzera, baztertu, sartu da González, ondo lapurtarra, honek zabalduz. Erreboten egingo du, kino egin dio Urangak, alare berak eramango du, kino egin dio baina aukerakoa. Orain Gonzálezek, atzera, erreboten egingo du. Pelota, hortxe, 6an, Aronek, eta kanpoan. Hor ere, doidu harrapatu dut, eman dio, abiadura latza, baina kanpoan joan da, bezala, tanto izan mazamari. Baina, eske, hor Zabaletik zein gantxada, bota dauen da hori, zera Vicente González Zabalien ona, jota Zaran ona, bilurretan engantxokete dauen, engantxo egin dago, Horke, buru joko balau, kendu gola gixo. Ze velozia de motzan. Ikera garazke bera, abiadura, 20 dituzte, bostera jarri da. Bostera, ja irabaziti bostera jarri da González eta Manzi. Baina urruti daude besteak, 11 dituztean Urangak eta Arbe Mandiolak, oso urrun. Eta hemen Felix, esan duen bezala, deskalaura handia beharko litzateke, Felix, orain urdinak ez finalen izateko. Aukera Arbek, Pipareta eta tanto. Sakien motza. Horrein egia esan urdinak ere arriskatzeko ondo daude. Bueno, da hona arriskau miko dau, aurre geneba sozarrein, aurre samarrien hartzen madau, rematu miko dau, pizkate tantuk ia itxema dau. Bortxe Arbek, Pipareta honak, eta ja, derrepente sarera joan da, beraz ezin ezko zen, González entzat. Ezin iritsi, eta alatak ere alde handia, esan izun da urdinek tanto galduta ere orain, ez dagoela hainbesteko alderik, ez izuke? Ez, honek ikusiko dugu. Tanto danak importantia dira, eta ikusiko ze pasatzen da, baina hona nire usten du bai egorrisek eta bai zera krisek. Barantxe aukerako, atzera bota du, zatrebitu hor dejada egiten, errebote luzea, Arbek eramando. Aronek aukerako abriro ere, ikusiko Gasteiz egiten duen. Pelota arrotuz atzera, errebote egingo du berriz ere. Eta hortik eramango du, postetik eramandu Arbek. Pelota ondo harrapatu 8an, atzera pelota. Ezkerreman joaz, ekarriko duaren Danelek. Aron sartu da, Aron Pipareta, eta harrapatu du, ikusi dio gaina zer ginen den Piparetekin erantzun. Arbek eta tanto. Ama bina. Hoxea, hona Arbek enbidaguna. Arbek hor aurrien atzera bota barik, ze barak kostagundu manejetan dau eta arrisku hartu bidau, ze Ostotzin urdine gaitxe mago tanto, ja, esaten dana, ja maitxute dugu, eta bostera ja hoi tanto dugu ze, eta... Hor gainera, Felix, Aronek Pipareta antzeman egin dio, zer egin behar zuen. Eta itxen egin dio eta berak bukatu gero. Bueno, eta ez da ondo bota, horma gitxi ez, velozia di bai, baina eskure. Basakera, Jokin Arbe, Markina Xemeingo, aurrelaria. Hortxe, utzi dio pasatzen Gonzálezek, Manzik 11tik. Erreboten egingo du, beti gora atera da, Arbek, eraman. Aide sartuko da, eta sartu dago Manzik pelota atzera. 10etik Mandiolak. Mandiolak atzera 12tik Manzik. Karri du pelota hori. Erreboten egingo du. 7 erditik eraman Arbek. Gonzálezek aukerakoa atzera jokatzea erabaki du. 10 erditik eraman Daniel Mandiolak. Orain Manzik pelota atzera. Errebotera egingo du. Errebotean jo. 6tik Arbek eraman pelota arrotuz. Arro dator pelota hori. Eramango ondo jarri da hor Manzik. Eraman du. Eraman Manzik. Pelota atzera. Ekarri Gonzálezek. Arbek. Pelota zabalera eramanez. Ondo hor Manzik, ondo jarrita zegoen. Pipareta Manzik, iritsiko da Arbe, iritsi da lasai asko. Horain bere Pipareta eta kanpora. Oso arro egin du Pipareta hori Felix eta hori kanpora jontzaio. Bai, horrek aukeri tanto itxeko eta bizkat urbiltzeko ez da, eurei baina. Horre txartu bota da. Alde handia ja, hogeita bat, ja, nik uste, urdinak esartzeko deskala aurrikera gara pasarko dukela. Bueno, beraz, eta marka izango da Felix, finalare da 3 urdinak. Bai, eta sarri pazta, baina pasako da. Ba hortxe Urangak pelota eraman, Vicente Gonzálezek, pelota behera eramanez,
ekarriko du, harrapatu du Aronek, pelota atzera, errebotera joango da, eta gora, atzeko koltsira. Eta hogeita bien ikuste ja Aronek etxi duela, etxi da ikusten da Aron. Bai, punto honetan markinen da askoz, fonto handi xau eta indarra dukenez hobetua ibiltzen da, baina fonto honetan bizkan laburre dinek ez da beran gustora ibiltzen. Hanen denpora gehiago motutza eta gero indarra asko dukenez errez botatzen batzera, eta baina hemen motikunde ez da beran leku. Hogeita bituzte. Urdinek, Gonzalezek eta Manzik amabina beste bibikote eta hogeita iruia. Hogeita iru, bira jarri dira Feliz hau bukatzera doa. Nik uste beste geretxik dutela ja. Nik uste nuen pareja gogorra izenera askoz kompetidu izango zela. Baina ziren kostabako Urdinek jokun sartzi, baina jabein sartu dinin ikusi da. Da hon, karo, morala baizu. Beste gerik uste dute, bi tantora beste irabazteko, beste amabi. Ja, nik uste berala bukatuko dela hau. Pelota atzera, Uranga ekarriko du. Amaikatik Urangak, pelota bera eramanez, aukerako Gonzalezek orain zer egiten duen bipareta Gonzalezek, harrapatu dio Aronek orain, pelota bera eramanez, ongi bikain orain Manzik pelota ekarriz, pelota zaila zen hori Felix. Zaila. Eta orain Aronek atzera, Manzik, amarretik, eraman. Manzik betiko bezala ondo. Bipareta oso harro tantora, eta kanpora. Oso harro bipareta horiek Aronek, eta 24, beraz. 24, bukaeratik, ja iritsi dira bukaerara azken sak egingo du. Azken. Egingo du. Azkenekoa, hortxe, egin du. Gonzalezek. Ekarri du. Orain atzera Gonzalezek. Eraman Danelek. Atzera. Pelota bote egingo du. Ekarri Arbek. Aukerako Gonzalezek partida bukatzeko. Eskatu dio Manzi, baina Gonzalezek berak erabaki jokatzea. Beti pelota atzeratuz. Eta tanto bukatu da. Bukatu da. Bukatu eginda hemen. Gaurkoa bukatu da ben Felix. Bai, bueno, demostro daue finalako prest dauzela Urdinek, Eta ize paseko da, baina pareja oso zendu itxen daue. Eta Gipuzkoak txapelketa ondio alkarraz jokatzen bada bize ondioik etan alkarraz da jokatzen, da partidu asko alkarraz jokatzen bada azkenin konpenetra dituen bat abestikin, ikusten dut, final gogorra egingoakue, bai Antxoni eta bai Aratzi. Nola ikusten dugu, final esan duzu gogorra ikusten duzu? Denak ere final gogorra, denak ere? Denak gogorra, ez da, hon zena entorten nire bat nervioso bestik, nik usten dute jokon bainan gainabe honego zondo da bizela. Bueno orantxe momentu batetik bestera egingo diogu, bai elkarrizketa egingo diogu momentu batetik bestera, gaurko irabazleari. Orantxe argazkik eta ateratzen. Bueno, hementxe gaude ja, pilotariekin irabazleak etorri zaizkigu. Zorionak Bixente eta Mikeli, zorionak. Esker. Bueno, Mikel, sartzea kosta zaizu pitin bat, baina gero jabein sartutakoan bukaera arte. Bai ez, nik uste da ikusten bezala hasieran eurak bostan duen dugu jarraixan, gu otzian sartu beha, da bueno, gero buelti eman xeu, berotu beha, hartu beha 10 bat aldeko tantoko ratxia, eta bueno, nik uste hortxe erabakialakin hilea, ez? Bueno, Vicente, más fácil de lo esperado? No fácil, pero con Mikel es más fácil porque es sus Rayalai y no, está una gran satisfacción y a la semana que viene. Bueno, Mikel, hasiera hortan, ze posa zaizu, pixka bat kosta zaizu sartzea, ze gertatu da?
Ez nik uste kinela berutu aurretik Bixentekin izketan gozen, da Bixok esan dugu bai pitxin bat apur bat nervioso gozela, bueno, ziren nervioso horrek entzeko pelota atzuk eta bihar esatea, izerdi pixkatatea, eta bueno, nik uste ondo bat azagula, izerdi pixkatateakoan eta ratxagun bat, eta hortxe junga aurre erutzaz, gaur lan nahi da. Bueno, Vicente, ahora Antxoni, Goxerri, ¿cómo se ve la final? Es mucho difícil porque juegan... Porque es, no sé, es mucho difícil, pero somos... Poco ganas de ganar, ¿no? Ya con... Sí. Bueno, Mikel, zer egin behar da, han irabazteko? Danak esaten bezala beste baino bat gehiago sartu, ez? Nik uste finalean gaur bezala Errusia gongo jala, Antxonek parada finala jokatu itxu Sisterako finalean, neuke bai, Aratze finalakin otxuta do, Bixentek oso ondo jolazte, da, bueno, nik uste azkenean dana disfrutatzeko gaur final honba jolazteko. Bueno, Gipuzkoa txapelketa elkarrekin jokatzen duzu, hori nabarituko da baita ere, ez, holako partidutan, ez? Bai, bueno, azkenean txapelketa bat bateagoz jolazten, ez? Parejan daban, konfiantza hori azkenen igarritzen da kantxa barruan, ez? Nik uste txapelketa honba jolaztuela, bai Xisterakoa, bai Gipuzkoakoa, Bixetan nahi finala, eta bueno, nik uste lan hon bat inbeharko ala, berrez irazteko. Bueno, Vicente, Mikel, zorionak. Eta, bueno, hauxe izan da gaur mutilikutik gogoratu datorren larun batean, izango direla finalak Markina Xemeingo pilotalekon arratsaldeko 5 hasita nesketan, eta gogoratu gaurko finalistak Lizardi eta Merino eta Lizardi sailkatu direla, Lazabal eta Kalbo izango dituzte aurrean, bigarren mailan finalean izango dira Bidal eta Mugartegi, Antxe Zain izango dira, eta Antxe izango dituzte aurrean Ibañez eta Olasagasti, eta gaur azkeneko finalistak sartu direnak, gogoratu González eta Manzi datorren larun batean Antxon eta Goxerren aurka arituko dira. Datorren larun batean Markinan Xemeinan. Hementxe zueri berriz mila esker hor izateagatik, orain irudirenekin zaituzteko datorren larun bat arte, ongi izan! Thank you.